Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, argiak piztu ditugu, gure laborategian argi batzuk pizteko zeuden, egia da fundituta pasadutela bonbilek denbora pixka bat, eta orain bapatean hemen, argia indartsu dago, baina izu ez, zoriontasunaren mundu eguna da, eta antza denez, ospakizun hau, Butango herrialdeari zor diogu, guk zoriontasuna hola pixka pizteko, dauda berri giroa sortzeko argi guztiak piztu ditugu hemen bigarren kafean. Butanek 1970ko hamarkadaren hasieratik barne zoriontasun gordina, barne produktu gordinaren gainetik lehenesten du. Horregatik Nazio Batuen Erakundeko zoriontasuna eta ongizatea paradigma ekonomiko berri baten definizioa gaiari buruzko goi-bilera antolatu zuten eta egun hau jaio zen. Barne zoriontasun gordina 9 puntu noruta kalkulatzen da. Ongizate psikologikoa, denboraren erabilera, komunitatearen bizitasuna, kultura, osasuna, hezkuntza, ingurumen aniztasuna, bizimaia eta azkenik gobernua. La vida es de verdad. Bailar agarrados para escuchar a tu alma cantar. Guazen 9 puntu horiek jorratzera. Gure zoriontasun mailek marka guztiak hauts ditzaten. Lehenengo ongizate psikologikoa zen, ezta? Gaurko egunez, jaio zen Burrus Frederick Skinner, psikologo estatubatuarra. Konduktismoaren divulgatzaile nagusia izan zen Skinner. Lan eztabaidagarriak idatzi zituen eta horietan jokabidea aldatzeko teknika psikologikoak modu edatuan erabiltzea proposatu zuen. Batez ere baldintzapen operatiboa, gizartea hobetzeko eta giza zoriona areagotzeko ingenieritza sozialaren modu gisa. American Psychological Association erakundak argitaratutako ikerketa baten arabera 20. mendeko psikologo garrantzitsuena da. El refuerzo positivo da algo bueno al final, como una recompensa por un acto ideal. El refuerzo negativo requiere algo mal, quitando el dolor para mejorar el total. El castigo positivo es dar algo para reducir, como una sanción para lo que hay que extinguir. El castigo negativo es quitar lo que gusta aquí, para que el comportamiento no vuelva a surgir. Acción y consecuencia, todo está en juego. El refuerzo controla cada paso y luego el refuerzo es clave, lo que se repite, el castigo. Urrengo puntua denboraren erabilera dela esan dugu, begira, gaurko egunez 1916 Albert Einsteinek erlatibitatearen teoria argitaratu zuen, bertan espazio denboraren geometriaren deformazioaz hitz egiten da. Bani harrituta dago denboraren erlatibitatearen kontu honekin. Batetik egunak motel pasatzen zaizkit, eta bestetik irakurri berri dut urtebete soilik falta dela korrikaren urrengo edizierako. Eta urtebete dakarrik. Hoixe esan du behintzat aekak, urtebete falta dela, urtebete barren negar, jauzi eta korrike egiteko. Urtebete Euskal Herriko kaleak euskaraz jantzi eta lotzeko, gure hizkuntza eskubidea aldarrikatzeko. Gora aeka eta gora korrika. Ida korrika, aite korrika, behon deigula.
Goazen hirugarren faktorarekin, komunitatearen bizitasuna, eta hemen beste albiste bat, 140 eragile baino gehiago batuko direlako larun batean lurraren defentsan deitutako manifestaziora. Euskal Herria salgai ez dagoela aldarrikatuko du Euskal Herria bizirik makroproiektuen aurkako plataformen elkargunak Gasteizen. Eragile desberdinek mobilizazioaren helburua indarrak batzea eta aldarrikapenak 4 haizetara zabaltzea izango dela gogorarazi dute. Manifestazioaren leloa hain zuzen Euskal Herria ez dago salgai izango da. Babestuko dutenen artean, HTaren aurkako plataformak, administrazio batzarrak, talde ekologistak, gerraren aurkako elkarteak, kultur elkarteak, talde feministak, auzo elkarteak eta LAB, ESK eta Estela sindikatuak daude besteak beste. Abiadura utxeko trenean, nora ziztuan, Bruselara ziztuan, abiadura utxeko trenean. Zoriontasuna kalkulatzeko 4. elementua. Kultura! Hemerotekan aztertuz, gaurko egunez, 1988ko Nafarroako bertsolari txapelketan, Michel Aire Salvador hilak bere 3. txapela jantzi zuen. Eta gaurko egunez 2020an izen Kenny Rogers, estatubatuar country abeslari, argazkilari, aktore, ekoizle eta ekintzailea. 1983an Dolly Partonekin batera Ireland in the Stream kantari gitaratu zuen eta segulako arrakasta izan zuen. Ordutik 100 bertsio egin dira, tartean Barry Manilow eta Miley Cyrusek egin dituztenak. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. I can't live without you if the love was gone. Everything is nothing if you got no one, and you just walk in the night slowly. Zoriontasunaren indizeko urrengo osagaia osasuna da, begira. Gaurko egunez 1909 urtean Amelia Villa jaio zen, Boliviar idazlea eta Boliviako lehen emakume medikua. Eta gaurko egunez baita ere, baina 1904an Erwin Neher jaio zen, alemaniar sendagile eta biofisikaria, 1981ko medikuntzako Nobelsaria. Eta gaurko egunez hiltzen Iñaki Ugarteburu Castañares, idazle irakasle eta mediku euskalduna. Medikuntzako zein filosofiako ikasketak egin zituen, eta medikulanetan jardun ostean 1982tik Euskal Herriko Unibertsitateko medikuntza eta odontologia fakultatean ibili zen euskera teknikoko irakasle. Let him know that you know best, 'cause after all you do know best. Try to slip past his defense without granting innocence. Lay down a list of what is wrong, things you told him all along. Pray to God he hears you, and pray to God. Neurtu beharreko urrengo elementua, hezkuntza. Tira, Iñaki berarekin betea dugu hori, irakaslea ere bazela esan dugu eta. Beraz, urrengoa, ingurumen aniztasuna, eta hemen lotura erraza da, gaur, martxoako 20 txolarrearen nazioarteko eguna delako. Txolarre, ormatxori, hartatxori, burrioi, elizatxori, erretxori, erotatxori, etxetxori, garraio, kurloi, paratxori, murrutxori, lapurtxori, paretatxori, ez dakit izen gehiago dituen txoririk existitzen den. Ez du txolarrari buruzkoa besterik topatu, baina txoriei buruzkoak asko. Ezekien irakurtzen jende liburutan, baina ongi bazekien zeruko seinaletan, ta jende bihotzetan. Txorieri mintzo zen errekari, oianeko zuaitzerita, zeruko izarre
azken bi elementuak falta zaizkigu, bizi maila eta gobernua, baina agian hobe bi horiek ez nahastea. Bai, aipatu ditugun elementuekin, esango nuke nahikoa dugula. Kalkulu azkar bat eginez, bigarren kafearen barne zoriontasun gordina 100koa da. Goragu eta gutarrak. Eta are zoriontsuak izango gara gaurko saioan zehar. Izan ere gaur, Xabi Tolosa dator, Arkakuxo dator. Ozenpikaren inguruan ere hitz egingo dugu. Ezagutzen duzu argaltzeko botika hau? Bai, baina bueno. Nik gaur deskubritu dut honen berri. Bai, eta esplikatuko du zer dan. Baina, ahozkotasunaren nazioarteko eguna ere bada. Beraz, Peio Añorgaki ez dako testua irakorreko dizuegu. Gauzatxo asko urrengo bi orduetan entzuleok martxoak 20 ditu gaur, eta osteguna da, 16 minutu dira, udaberrian murgildu garela, eta gure zoriontasuna bor-borka dabil. Ongi etorri guztioi naiz irratira, bigarren kafean zarete. Zuekin jaun Andreok, gaur bere lehen lan egunean, berandu etorri den emakumea, Eire Maia Manterola egunon. Unon. Zure transizioak ez du aldaketarik suposatu. Hemen, exposeatzen, Eta gehiago dator, ikusiko duzu, saio abiatzen dugunean. Gaur goizean goizetik txintxo lanean hasi den emakumea. Bueno, lanean edo gozaltzen edo ez dakik uzartan ibili den dela, eta lik egiteko denbora mandio. Goiure Zeizarandi, egunon! Egunon. Eta izketan ari zeizuen hau, berandu, gozaldu gabe, dena hankaz gora, ibili den laguna. Laguna diezaiok ez zure buruari. Ematunez. Enuen genero markarik erabili nahi, eta horren esan dute laguna, baina, tira. Kazetaria, edo zuen bigarren kafeko kidea. Inigo Asensio Elurbide nauzue, gaur goizak 10:18 minutu ditu, bigarren kafeak 9 eta 45 saioa, martxoak 20, gu irugara, urrengo bi orduetan zuekin bat, egiteko asmotan ongitorri guztioi, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Badakizu udaberria asteko ze kantu aukeratuko dudan, ezta? Markatu hori. Ikarlo Orobaren udaberria. Bai, Zentsura, osea, berriro, zentsura. Gure entzulei zentsura honen lorea falta zaiego juri. Bai. Emango diogu lorea. Gaizoa izan zarela? Gehiago. Badakit, gaizoa izan zarela. Gehiago kontatuko gu. Non duzu eraikitako ametsa botatzeko amildegia da berria eta negu zarra lausoa da bien arteko marra desenkusak amila historio aitzakiari ez uralario. Eire Maia Manterola, zure maite dut eskatuko dizut, baina lehenago txatera begira jarriko naiz. Gora udaberria, agur negua. Egunon gaztiak, dieniokerre gorkak albisten bat dauket Laister lanean noa, orain oporretan. Gabonetako oporrak. Udaberrin, dio gorkak. Gabonetako oporrak udaberrian, aprobetxatu. Egiteko zituen oporrak pentsatzen dut. Ez dut bajana maite, etxe bizitza zozketa baten sartzeko zenbat gauza egin behar diran, Jesus! Baina maite dut, azken hilabetek, bajan eman ditut, baina pozik nago kulturzate egitasmoarekin elkarrezketak egin eta zabaltzen ibili naizelako, Tolosako txupinazoan egon naizelako, eta bar. Gora kultura, bai. Kaixo magikiz dio Arkakuxok, zuri ere Arkakuxo egunon. Eire, noiz dira Zumaiako festak? Apiriak 25 aurrea, 26 urteak. Santelmuak. Santelmutan gorka nahi duen. Gorka nahi du bertara hon. Festa erradia, 1000. saiorako atera dezakezu, katiluk edo kamisetak. Zenbatetan esan dugun, bigarren kafeko kamisetak egingo genituela. Merchandising, no? Venga, hori ere apuntatuta, martxan.
Igual gure diseinatzaile kutxunena martxan jarri behar dugu. Ez entzunarena egiten ari da horre redakzioaren amaieran. Baina... Irati Etxeberria, entzuten ari zara? Publikoa bigarren kafeko kamiseta atzuk eskatzen ari da. Egin du, vale. Bueno, Gorka, sortu dugu zerbait. 1000 urte beteko dituzu, galdetzen du Arkakusok jo. Umore eskaxarekin hasi da Arkakusok gaur goizean goizetik. Aupa Gorka, egunon Arkakuso, egunon txizenen artean, egunon guztioi, txatean zaudeten hoi, kotxean zoazten hoi, egunon lanean zareten hoi, egunon bulegoan irratia jarrita daukazuen hoi, egunon kolektiboa 10 lagun irrati berbera entzuten ari bazarete, eta egunon pertsonala zuen aurikularrak, airpotak edo danakoa jarrita badituzue. Eta egunon Eire Maia zein da zure maite duta, hori da finean kontatu behar duguna. Bueno, kontako izotena harrika handia daka kontu horretan historionek. Kontua da, gu unibertsitatean ari alagoain laburmetre bat prestatzen, eta gidoi bat intzun gure lagun batek, sala, mesez hemen copyrighten horrek eskopiatzea idei hau. Harri jasotzaile bat maite mintzen dala bere harriataz. Eta orduan, ideia asko dazkau eta nahi eteu gidoi baten sartu eta nahi laburmetre bana deuin, baino asko izegu kostatzen finkatzia norabidea, zestetikak nahi deuin, eta bueno, horregia kriston buelta pilo ematen, roska esatzen una buelta pilo ematen. Eta atzo ia orduete gehiago gau ginen unibertsitatean hitz egiten nola inau, eta maiteet momentu horietan zaudela, maian zaudela eserita ideiak idazten eta altzatze zehala eta azte zehala ja altzata espresioakin esplikatzen, ez da egin nola esplikau. Ja zirrara hori gorputze sartzaizunian eta proiektu batekin nahezula aurreain eta zaudela hor brainstorming punto gorenian, atzo hori gertatu zen, eta ideia kateazian, eta maiteet hori, produktitate hori, eta horreon, eta inspirazio hortan murreluta hotia. Eta txatatzen, zango izut. Goiurik eta biok egingo dugu hemen notario lana, eta ideia hori dagoeneko irratean kontatu du, guk entzun dugu, entzuleak lekuko dira, eta horrek izan beza balio legala, inork lapurtu ez dezan. Mintzo zen errekari, oianeko zuaitzerita, zeruko izarreri. Mintzo zen aizeri, xoro baten zatzaukate, xorieri mintzo zen, xoro baten zatzaukate. Hau da berre giroan jarraituko dugu, xorieri kantuan, xorieri mintzoan. Goiuri zizaren, zein da zure maite duta. Maite dutez bat daukat. Maite dutez daukazu, zein da zure maite duteza. Ez ditut maite nire lankideak. Nik uste dut, Goiuri, lore eman dizaiek eguen zulei. Ez. Mese. Eman beharra egu. Ez. Zergatik? Ulertzea. Nik uste baiet. Ez. Zergatik. Pixka eta saltzeko zergatik ari zaren hemen zure lankideekin haserre. Arrazoi asko dauzkat nik nire lankideekin haserre goteko. Baina azalduko diegu, la pixkat gainetik. Goiurik nahi zuen gaurko... Ez barkatu, Goiurik egin du! Goiurik egin du... Ez que bihetz esan ditezu eta jakaizki esan ditezu. Goiurik egin du gaurko sarrera. Bai. Ia egunero bezala. Hori da. Eta azken kantua zen xorieri. Nik jarri dut. Xorieri gidoia izaro. A ber, esateko, entzulei, sarreran egiten dugu, badibidez efemeridekin, ez? Efemeride, gaurko eguneko efemerideak, gaur zoriontasunaren mundu eguna da, 9 faktorerekin neurtzen da hori, eta horrekin egin dugu gaurko sarrera, komentatuz, efemeride batzuk, eta zoriontasunarekin dauden loturak, eta dena dalako. Eta orduan nik jartzen ditut esaldiak, eta jartzen ditut abestiak. Ze abesti jarri behar dugun, hitz egiten dugunean. Bale? Eta, orduan, azkeneko abestia, erabaki dut, zela, xorieri, baiukarena eta izarorena. Aha. Bale? Orduan, nik egin badut gidoia, zergatik demontre etorri behar du Inigok aldatzera nere gidoia. Hemen nabarduratik, berda? Ze gidoia ez zegoen amaituta, esan didazu, aukeratu abesti batzuk ze falta egiten dira. Falta ziren bi eta jartzen zuen ze bi ziren. Bai.
azkenekoa etzen horietako bat. Behin aukerak egiten hasita, pentsatu dut, Xorieriren beste bertsio bat ere jartzitekela. Ze Ganibetek Xorieri kantuaren bertsioa egin zuen, eta pixkat, ez dut esango barkabean, ze entzunaldi mordoa zituen, baina bapatean, Izarok, Baiukak eta Orekate isak egin zuten abesti horren bertsioa, elektronikoa, ez dut esango antzekoa, baina giro berberetik, eta bapatean, Baiukarena, inposatu egin da, Baiukate Izarorena. Eta pentsatu du, pixkat, hori orekatu egin behar dela. Pentsatu dugu ez? Ez dugu pentsatu. Askotan jarri dugu Xorieri Izarona. Hori da. Orduan, beste batzu ire lekoen bertzaie, ez dianak hain mainstreamak. Eta Eire eta biok musikari izan da, igual, beste empatia bat, daukagu, kantu bat egin eta norbaitek kantu horren bertsio berdina egiten duenean zuk egin ezpazenu bezala. Hemen ez dago bif asko, ze Euskal Herrian bifa iskutatu egiten da. Baina, igual Ganibeti ere ez dio grazia handia egin, eta, guk horzan sartu gabe ere, Ganibeti bere espazioa manai genion bigarren kafean, eta kantu jarri dugu. Aupa Ganibet. Ez dago gehiago. MZ. Aupa Ganibet. Baiukate Izaroren bertsioa oso da ederra, eta Ganibetena ere, eta... Nik ez dut kontrakorik esan. Ez da konparatu ber. Ez, karo, zuek ari zarete hemen konparazioak egiten, nik ez dut konparaziorik egin inungo momentutan. Nik idatzi dut, ze esaldi jarri bertzen, eta esaldi horri ze abesti zegokion. Hemen erabaki dezue, jaramonik ez egitea, eta jartzea, zurraren puntan jarri zaizuen abestia, baina nik idatzita nuen, eta orduan nire gidoia zentsuratua izan da. Eta orduan, esan beharra zegoen. Eta gotxataren jartzen dute, arrazoia du, traola esan behar nuen, traola Goiuriren taldean. Eta gorkak gidoia errespetatu. Ondo azaldu ezu, baina batzutan inbertzaio mainstreamai aurka, eta talde beste eskala baten kokatzean taldiei. Gauzak nasten ari zarete. Gauzak nasten ari zarete. Beraz, zentsura baztertuko dugu. Ez dugu egingo. Ez, kontua da, orain entzuten ari gara Ganibeten. Egingo duena da, duela bilaete pare bat, Eirek eta zuk zentsuratu zen idaten kantu batekin aurrera egin. Ez da lehenengo aldia hau egiten didazuna, Inigo? Ez da lehenengo aldia. Eta ez da azkena izango ere. Duela bizpairu aste gertatu zen baita ere Palestinari buruzko besti batekin. Palestinari buruzko kantu batekin? Bai. Eta zer jarri nuen? Beste bat? Beste bat. Eta etxerak egin nuen erratza pasadu ez? Bai, noski. Opa! Vuelvo a amar con lo mismo que me fui, con pocas cosas que contar. Cuento ciudades y conciertos y puertas de hotel con letreros. Barkatuko jazue, baina Mikel Erentxunen Amara kantu hau, kantutzarra iruditzen zait, eta zentsuratu dintzen idaten duela bete pare bat, zue biok. Arrazoi hauek ulertzea, Bai? Navidades en Santa Claus en San Sebastián. Hori da esateko akaten gauza bakarra. Txatean irakurtzen duzu ez? Eire, arrazoia duzuenekin, baina gauzak nahasten ari zarete hori da kontua. Bai, osea... Indiokarrek dio Goiuri, hemendik aurrera beraiek egiteko sarrerako gidoia. Hori ez du esan. Oihartzuntasunak kendu diozu. Hemendik aurrera beraiek itea sarrerako gidoia. Ya me duele. Puede que haya un jardín de infancia en mí, pero siempre ha sido así. Maitu egin jarraitu beharko dugu. Esan behar da, sarrera oso nahi izan dela, Oso ondo zola inda. Ez da refuerzo positibo bat iteko. Eskerrik asko ire. Baina oso ondo zola. Goiurik beti egiten ditu sarrera itzelak. Bai, egia da hori. Behin baino gehiagotan onartu eta aitortu dugu hau. Baina tarteka, bestiren bat moldatzeko askatasuna ematen dit. Beraz, zeinek ematen dizu? Zuk? Nik ez. Zuk askotan. Gaur ez dizut eman? Barkatu, ematen diazu orokorrean, beraz, asumitu dut gaur ere eraldak eta txikiet egin nahi duela. Naiz eta egia da, hor bazegoen intentzio pixkat Goiuri xaxatzeko. Hori ez nuen aipatu nahi, baina eske gainera abestiaren aldaketa izan da gaiztoa izatetik. Izan da izorratzeko asmoarekin. Pixka xirikatzeko. Izorratzeko asmoarekin egindako izan da, eta hori ez nuen aipatu nahi, baina aipatu egin duzu, beraz, puntu gehiago Goiurirentzat. Ez lasa, ia dukezu entzulego guztia, chat guztia,
Euskal Herria osoa. WhatsAppez ere bai, idatzi date. Bai, hauteskundeak egiten baditugu lehendakari. Noski. Ari goiuri lehendakari. Baina gero asesore bezala kontatuko ninduzun. Ez, porque, a ber, nik esango nitzuke begira mitin honetan nahi deta besti hau, eta jarri behar didazun de repente ez dakit. Santa Julio Claus. Iglesias. Santa Claus. Santa Claus eta San Sebastián. Mis canciones. Gainera, boikoteatu ninduzunean, oraindik Santa Clausen San Sebastián ez zegoen gertatuta. A ber, esken, gizon honei simpatia bitza saia da, Bueno, ez da? Ez dakit. ez dakit, bakoitzak hemen bere fobiak eta bere filiak. Bai, berak ere baditu, bere fobiak. Euskara fobia, horietako bat. Bai, Zutila, baina uste dut badaukagula olako neurketa gaitasun bikoitz bat, Euskal Herrian gazteleraz abesten duen jendearekin. Ez abesten duelako gazteleraz, berak egin dituen Bai, deklarazioengatik, adierazpenagatik, Bai. Baina, eskotan, bai, hola, isilik eta bestela ere, Euskarren aurka egiten da, eta bueno, hor jatortasun baten barruan dena baimentzen dugu. Baina tira, ez gara putzu honetan gehiago murgilduko. Arkaguze dio inigo bota sartu putzuan. Ez. Bueno, Nahiko esan dut. nire eramak jarritu antxe, ze gaiztuak goiurikin. Eskerrik asko. I'm a goddamn soul loser. Eman entzuliok merezi dugun edukia ez, nik hau eztabaida bat. Claro, nola arkakuso dago, ja, la velada kontuarekin buruan, eta gero bere sekzioan horretaz hitz egingo dugun, bera dago ja burruka mentalitatearekin. Nik ja visualizado Horixe eta ben beladako borroka bietako bat, Bueno, hori, gero aipatuko dugu. Baina guk hemen, borroka egin barbalima dugu, lokatza nahi dugu. Bada hoia. Nere maite duta bakari falta da? Bueno. Ez que goiurizuk esan aluzo maite duta. Maite dut, eza. Maite dut, eza, ez zaituztet maite. Hori da nire gaurko... Oso gutxi garatutako maite duta izan da hori. Nola? Sendoa. Gero garatu dugu bif guztia. Bai, eta Egia. zapenak eman diteu, Bai. Beraz, zuri dagokizu zure maite duta esatea. Zer nik ez zaitu zentzuratuko. Barkatu? Nik ez zaitu zentzuratuko. Ez zuk ni bezala. Dio, Beraz, entzun nahi dut. inoiz dozena pare bat aldiz hilabetean egin izango espalu bezala. Ego, kontatu zure maite duta, entzun nahi dugu. Zer maite duzun? A ber, maite dut asko dauzkat eta aukeratu behar dut bat. Maite dut, bai, atzo, kontatu nuen irratian, behin itxasertzean nebilela, piraguarekin olatu jartzen, urbildu zela neska alemaniar bat, eta esan zidala, izu hau egiten alduzu hemen, zeni 20 urte ditu, baina aurri izan da ere, ez dakit eskola kirola modura edo, Alemani iparraldean, kaiak egiten dute, ibaietan. Eta berarentzako oso espazio naturala zen, Donostian eskolak ematen ari da, eta ez du piragua urte betean ikutu, da, zen, bai, gu dauzkagu hemen lagun arteak, eta taldetxoak, eta geratzen gara, eta nahi baduzu egunen batean, hemen itxasuan bertan ere aterako garata. Bueno, inautiriak iritsi ziren, gero bera gaixotuta zebilen, da olako batean idatzi zidan, aizu, ja, sendatuta nago, zera, asteazkenean ziurren joango naiz, eta atera ginen atzo ibiltzera. Eta ikustea, pertsona bat, ume bat Euro Disneyko atean balego bezala, itxasuan sartzen, piraguatekin. Euro Disney da, Zakit. Nik ez daukat mainstreamaren orka, zer? Ez, zakit ba. Ez zan, jakiteko zuek, Euro Disney oso mainstreama dela. Bai. Besterik gabe. Eta oso noventero ere, bai, Euro Disney deitzea gehien bat, Uste errakala hor daola, Barkatu ezki idatzi dute goiuri boikoteatu inigoren maite duta eta ez neken nola egin. Olatu batek boikotea lezake, baina tira, kontua da, hori, mia izena du neska honek, eta zoriontasun horpegi bat, flipatuta itxaso zabalera, igual olateratzen zen lehenengo aldia zen, berarentzako impresio eta guzti ematen zuen zerbait, eta gero olatuak hartzen hasi zen, eta ikusten da ez, umetatik piraguan ibilien pertsona bat, eta bazakit guk biziletan ikasten dugun bezala, eurekala ikasten dutela, eta han ibili zen, eta ez dakit, ilusio ingenu hori ez, guretzatain simplea diruen zerbaitekin, itxasoan piraguarekin ibiltzea, eta gehiegi biltzen ez dena ere inoiz atera da, udaran itxas ingurura pirago batekin, eta beraz egoen flipatuta, eta egia esan hori da nire maite duta, oso gutxirekin jendean
ez dakit hain zoriontsu ikustea. Eta hau esan da, hemen kapituloren bat galdu duelaren sentsazioa duen bakarra al naiz, dio Arkakusok. Ez duzu, dena kontatu dugu, ja? Ze atal galdu duzu? A ber, igual falta zaizu atal esentziala. Elkar maite dula pilo bat hemen denek, Bakarrik, gero zuei ikuskizun pixka bat emate aldera, elkarrekin ibiltzen garela hola pixkat xaxatzen, baina bestela ondo. Adibidez, hasi gara pixkat hemen bifare botatzen, gaur eire berandu iritsi delako, hain ezoikoa ez zen modu batean. Baina gaur aitzakiak, egia da, aitzakia baritatea daukazula. Bai, baina eske egia dira. Eski gaur gasolina botar nun. Bai, eske kontua da hori joan botatzetela gasolina zemerkio da. Eta orduan ibilbide bat inber nun gasolindei horta desbiderazio bat. Orduan demo pixkat hartu itela. Hemen Arkakuso galdetu inigi, zer nahiago duzu itxasuan edo ibaian pirau egitea? Ia esan biek. Dena ondo, ez daukatola preferentziarik. Eta, esan behartzen nuen, Merkurio retrogradatua daola. Retrogradatua esan behar da euskeraz? Ia esan ez dakitza, uzut gaztelania ere gaizki esaten dela. Esaten dugunean Merkurio ez da en retrogrado, edrolako zerbait. Hori ere gaizki. Ez da retrogradado esan beharko genuke gazteleraz? Ez dakit nola da nona, baina uste dut gaizki esaten dela baita ere. Zein da kontzeptu honen zientzia ditua? Zientzia edo pseudozientzia edo astrologia. Astrologoren bat. Baina ekarri genuen astrologo bat. Zure horoskopoa iaia esmatu zuena, Juri? Bai. Hori edo beste bat izan daiteke. Baina, akaso behar dugu argitu, erretrogradatua behar duen izan. Markako xokarrela esan du, agian horrela izango da. Begiratzen ari naiz, martxoaren 15etik apiriaren 7. Dago Merkurio retrogradatua? Retrogradatu fasean dago. Une honetan. Ez du asko irauten, ez da? Egitean dramantzat, behintzat? Ja, baina nik uste nun aro baten hasiera zetorrela. Nola aro bat? Urtean behin baino gehiagotan dago. Tarteka izaten da. Tarteka dago. Bale, gero dago beste movida bat, dala piztiz aroa edo zagize bukatu eta beste bat azten dela orain. Hori da, beste goza bada. Beste goza bada, bai. Baina ez dakigun no zer den benetan gertatzen dana. Merkurio fase honetan dagoenean? Nik esango nuke, nik ez dakit oso ondo zer esan nahi duen. Merkurio atzerakoi dago. Ikustu euskeraz atzerakoi izan marko denukela. Venga, Merkurio atzerakoi dago, baino begira ikusten ari naiz, ze gertatzen dela hemen, nahasteak, gaizki ulertuak, oso ohikoak omen dira fase honetan. Ikusten hori gertatzen zaigu guri. Bai, ikusten duzu, ardurak nola kanpora botazuk, bota unibertsori, ez, bai. Osa, gertatu zaigu, gaizki ulertu bat, Merkurioren gatik, ez? Osea, aurpegia daukazuzuk, ari zinen nirekin batera esaten hori dela guri gertatu zaiguna, eta baliatu duzu hori esan, eta niri leporatzeko niari nintzela kanporatzen ardurak. Ez dakit, kontatu gaizut, ez aldi errebesatu indezu gaintxe, bertan, ez du lertu zen. Eire, zein da zure... Ni ulertu naiz. Zure zodiakoko... Ni ulertu natzait. Nere joku favoritua. Ze, badaude hemen 3 bereziki kaltetuak izan direnak martxoko Merkurio fase honetan. Bale, zen uste zuetala, nire ustez oso garbi dago zer nahi zen. Zu zertzean oso garbi dago. Hemen kontua da, ez dakigula honen inguruan. Hau da, nik badakit Geminisak nolakoak diren, hori argi daukat, eta Virgoak nolakoak diren. Tarduan, Geminis eta Virgo kontrolatzen ditut. Osea, esateko moduan faktore hauek. Eta Leo ere bai. Eta Leo ere bai. Hori, 3 horiek badakit identifikatzen. Besteak, ez daukat ideiarik ere. Orduan, baina eske... Ez zaitut ikusten Virgo. Ez. Eta ez zaitut ikusten Geminis. Ez. Eta Leo? Ez tare. Ez. Ezkerrik asko. Eske txarra izango zago. Akuario izango zehazu. Ez. Beste guztiekin ez dakit zer gertatzen den. Esango izuet. Aries edo Piscis eta Barkakusok. Ez. Gertu. Oso gertu. Baina Tauro naiz. Oso Tauro zara. Irakurtze zait, ez da? Oso Tauro zara. Esango nuke. Ez dakit nolakoak diren Tauroak. Pertsona... Buru gogorrak izango dira Tauroak. Buru gogorra da gehien bat ezetana. Vale. Eta identifikatzen zara? Bai. Horrekin. Baina hori soziala... Izaten dire praktikoak,
erabakiak, indarra handi izaten dute, borondate handia, egonkorrak, kontserbadoreak, zintzotasunez jarraituko dute konfiantza sortzen dien lider baten gida, pakea eta eroso eta lasaitasuna maite dute, eta oso respetu handiko pertsona dira. Errespetu handia diete legei eta legei, balio materialak errespetatzen dituzte eta zorrak ekiditzen dituzte. Hori egia da, agobiatu egiten zara erosketak kontu hauekin. Erosketak teknologikoekin. Nik, alare, uste dut Googleeko bilaketa horrek eman didan erantzuna nahiko tauro konplazientea dela. Eta oso generikoa. Bai, arkakusok dio, buru gogorrak, egozentrikoak. Opa! Hori leoak dira. Bai, nik ez etzikula entzun, tauro egozentrikoa. Ez, leo da egozentrikoa. Bai, eta narzisista... Bueno, hori da, perfila, ez esaten? Bai. Egia esan, enekien, bapatean, astrologian eta horoskopoan eta zodiakoan adituak zinetenik. Zu oso Geminizara. Boi esaten didazue. Geminizazea? Bai, eta oso Geminiza. Vale, guain arte esan desun zozer. Geminizak ondo esatzitu zula inigo batik antzan. Adibidez. Eta zer da karakteristika bat Geminizana? Pixka bipolarra garela. Zegillo, esan? Ez, elasi. Ez da egia nordutegia proposena. Epa. Honetarako. Arkakuso nahi du asmatzea bera zer den, baina hori gero arkakuso gurekin konektatzen zarenean egingo dugu. Goizeko 10:42 minutu dira, Laister 43, eta gu bagoaz aurrera gaur, ahozkotasunaren nazioarteko eguna delako. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Hauxe, Peio Añorgak, ahozkotasunaren mundu eguna aitzaki, idatzi eta atzo azaldu zigun testua. Antzinean, urrutiko herri hartan, arazo bat izanez gero basoan biltzen omentzen jendea. Leku eta ordu jakin batean, eta sua pizten zuen. Egur egoki erabilita eta kontalariek hitzak hartuta, kontua kontatzen omen zituzten. Esan nahi da kontakizunak. Dela mitoak edo ipuinak, dela igarkizunak, parabolak edo elezaharrak, hitzetik hortzera, errituak eta liturgiak ezin hobekiago zainduta. Eta igaro omen ziren belaunaldi zaharrak eta iritsi berriak. Halere, jendeak arazoak zituenez eta mundua interpretatzeko beharra jarraitzen omen zuten biltzen basoan. Jada, ez zeukaten ordu eta leku zehatzik biltzeko, ez egur jaginik sua pizteko, baina sua pizten zuten, eta kontua kontatzen jarraitzen zuten kontalariek, eta arazoak bideratzen. Eta igaro omentzen denbora zarra, eta iritsi berria, eta jendeak jada ez omentzekin ezer. Ez omentzekiten zein horretan bildu, ez zen lekutan elkartu, ez zen egur erabili, ez dare sua nola piztu, gauza bat salbu, kontuak kontatzea. Eta etorri zen aro modernoa eta berdin jarraitu zuten. Ona Leon Felipe poeta zamorarraren hitzak, garaibateko lekuko, poema batean islatutakoak. Nik ez dakit gauza asko egia da, baina esaten dut ikusi dudana. Eta ikusi dut. Gizakiaren sehaska kontuekin kulukatzen dutela, izakiaren garrasi larria kontuekin itotzen dutela, gizakiaren negarra kontuekin estaltzen dutela. Gizakiaren ezurrak kontuekin lurperatzen dituztela eta gizakiaren beldurrak kontu guztiak asmatu dituela. Nik ezakit gauza asko egia da, baina kontu guztiekin lokartu naute. Eta aro postmoderno honetan ere berdin jarraitzen dugu. Jada, galdu ditugu herritu zarrak eta liturgia jakinak, baina arrot sentitzen garelarik munduan hitz hartu behar izaten dugu.
eta kontuak jarretzen ditugu ahoz partekatzen. Elkarri begiratuta, elkarren presentzian, aurrez aurre, bizi-bizi, gure gaur egungo basoetan. Dela plazan, dela antzokian edo dela tabernan. Dela liburutegian, dela ikastetxean edo dela etxean. Nola aurrei ala nagusiei. Zeren horrela goxatzen baikara eta izaten baititugu harremanak izakiok. Eta hartatzen ditugu kulturak eta aurkitzen diogu bizitzari zentzua. Eta aurkitzen bizirauteko eta jakinduria transmititzeko behar dugun igurtzea. Egia da, gaur egunean kontua kontatzeko formato asko ditugula. Bai zineman, bai telebistan, eta nola ez, Avatarren aplikazioetan adimen artifiziala lagundugula. Dena den, teknologia, gizakiok jarraitzen dugu ahozko kontuen beharrean. Esaten dute, hasiera hartan, bazela hitza, eta hitza omentzen bizia, eta gaur egunean ere alaxe jarraitzen duela izaten. Horregatik, gaur egunean ere, elkarrengana bilduta, hitza hartzen dugu, eta elkarrekin jarraitzen dugu ahoz partekatzen kontuak, bizi-bizi, zeren ahoz kontatzerakoan beste gustu eta aroma bat hartzen baitute kontuek. Hots, beste gorputz bat. Beste begi, arnasa zein presentzia hurbil bat. Hain hurbila ezen ukitu egiten baikaituzte, instantean ukitu ere, zuzen, gorputzetik gorputzera, bitarteko pantailari gabe. Antzinako jendea ukitzen zuten bezala, askotariko emozio gidaturik. Dela beldurra edo dela tristura, dela haserrea edo dela poza, orain lilura, orain misterioa eta orain sorpresa. Harik eta unkitutak geratzen garen arte. Era bat ederminduta, begiak zabalik. Mundu honetako gizakiak garelako, esan nahi da, haragizko humanoak. Hauxe Peio Ainorgak, gaurko egunerako, ahozkotasunaren nazioarteko egunerako, 2025ko martxoaren 20irako, idatzitako testu ederra. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Azken hilabetetan bolo-bolo dabil pixua galtzeko erabiltzen den sendagai bat, Ozempic. Guk hemen mikroetxean askotan komentatu dugu gai hau, eta nahi genuen bertara ekarri, eta azalduko dizeu zer dan hau. Diabetesa dutenentzako erabiltzen den botika ospetsu askoren trikimaino sekretua bihurtu da, pixua galtzeko. Baina zer dago fenomeno horren atzean, eta nola eragiten dugu honek guri. Zer da Ozempica? Askotan entzun dugu hitz hau, baina benetan dakegu zer da. Ozempica bigarren motako diabetesa duten pertsonentzat garatu zen, eta beste talde batzuetara ezabaldu da, baita obesitatearen aurka egiteko ere. Ozempic izena Novo Nordisk konpainia farmazeutiko daniarrak jarri dion insekonbertela da, semiglutida izeneko sustantzia da izatez. Eta Ribelsus eta Wegovy bezalako beste produktuak ere badaude, ez direla hain ezagunak. Ozempica da gehien entzun duguna, baina badaude beste bi produktu hauek, eta izugarrizko eskaera dago gaur egun, produktuak gorak agindu zeharo, eta Ozempica eta Wegovya daude oraintxe puri-purian. Ozempica txertatu egiten da, besoan, tripan eta hankean ere bai, eta sustantzia hori sartzen dugu gorputzean. Eta, sustantzia hau, famatuek eta figura publikoek dakaen pixua askar galtzeko metodo gisa hartu dute. Eta horrek eztabaida handia sortu du. Sare sozialetan ikusten ditugun gorputz estereotipatu askoren atzean horrelako metodoak gaude. Estatu Batuetan dozenaka aurpegi ezagunek erabili dute hau beraien itxuraldatzeko, baita hemen gertu ere, eta izugarrizko eragina izan du gizartean. TikTokeko influentzarrak ere erakutsi izan dute, eta Elon Muskek bere fisikoari buruz galdetzean, Wegovy hartzen zuela aipatu zuen orain dela urte pare bat. Zalapartak badu bere zergatia. Osasunaren mundu erakundaren arabera, obesitatearen tendentzia ia irukoiztu egin zen 1995
eta 2016 artean, eta ondorioz gaixotasun asoziatuak areagotu egin ziren. Hala nola, bigarren motako diabetesa, gaitz koronarioak eta minbizi mota jakin batzuk. Horregatik, honen aurrean sendagaiak sortzen hasi ziren. Baina, produktu hauek merkatuan ia 20 urte daramatzate, eta zergatik hitz egiten da hainbeste orain gauza hauei buruz. Bueno, obesitateari aurre egiteko eraginkortasuna duela gutxi deskubritu dute. Hau da, Ozempikak eta semaglutidak duen eraginkortasuna pixua galtzeko orain deskubritu dute. Orduan orain hasi da kanpaina hori abian jartzen eta orain hasi da hau modan jartzen ere bai modu batea esateko. Eta ikusi zenez, kontrol glusemikoan eragin positiboez gain, bigarren motako mellitus diabetesarako tratamenduan zeuden pazienteek beren pixua nabarren murritzen zuten apetitua kentzeko medikamentu honekin. Medikamentu honek iten duen efektu bat ere bada, sartzen da gorputzean, apetito dana kentzen dizula. Orduan, ez dezu jateko gogoa eukitzen, eta hori da ite dizun efektu handietako bat ere bai. Eta gainera, viralitate handia izan du mundu osoan zehar, adibidez bat TikToken, milioika visualizazio dazka hashtagak, Ozempik hashtagak eta horrelakoak. Jende asko sartzen da bertara informatzeko nola doan hau, eta askok interesa daka ere bai hau erabiltzeko. Baina, bueno. Hemen Euskal Herrian ere, badabil bueltaka? Badabil bueltaka. Bai. Eta hori, jende askok nahi du hau eskatu, baino errezeta bidez doa. Eta, aparte ordaindu berdezu 250 inguru komentatu izan dugu izatea lehia betian hau hartzia, baina hori, euki berdezu baimen bat eta errezeta bat zuri hau eman alizateko. Hor dago gako nagusia, hau da, hau ezin duzu erosi internetez, edo supermerkatuan, edo farmaziara joan, eta, ez dakit, aspirinak erosten dituzun bezalaxe, hau mediko batek errezetatu behar dizu, eta hor ere egon da eztabaida hori ez. Mediku batzuk ari direlako, soilik grasak galtzeko helburuarekin, edo argaltzeko helburuarekin, beraien pazienteak argaltzeko helburuarekin errezetatzen. Eta hemen berez, aipatu dugu, diabetesa pairatzen duten pertsonentzako botika bat dela. Baina mediku batzuk antza denez ari dira errezetatzen beste arrazoi horrengatik, eta hor ere eztabaida sortu da. Guri galdetu dugu inguran ditugun medikuekin hitz egin dugu, eta aipatzen digute, baietz, hemen Euskal Herrian jendeak eskatzen duela. Hasi dela jendea joaten medikuarenera, esanez, kaixo, nik Ozempik nahi dut, errezetatuko zenidake, eta zergatik nahi duzu, argaldu egin nahi dudalako. Hor ikusten ari nahi, sendagaien Espainiako agentziak adibidez onartu duela argaltzeko klinika pribatuetan Ozempik erabiltzeak sortu duela hornidura falta edo larriagotu egin duela. Bai, eskaera handia dago eta ez da iristen produktua. Osea, han beste eskatzen da, ez dela iristen produzitzen kantitate hori asetzeko eskaera hori. Orduan, hor badao benetan berdun jendiak ezin dula eskurature ez askotan. Eta jende hori junberdala bilatzen, produktu hori, diabetesa dakan jendia, junberdala askotan juteala eroste eta ez da hola. Hemen elementu kezkagarri asko daude, batetik hori, eta esan genezake, kezka logistikoa izan daitekela hori, ez? Benetan diabetesarentzako behar duen jendeak bagian ez eskuratzea, hori arazo logistikoa izango litzake, baina hemen ere badagoia beste arazo sozial edo filosofikoa dela 80 eta 2000 hamarkadetara itzultzen ari garela argaltasunaren gorazareari dagokionez. Azkeneko urtetan egon da aldaketa bat, egin ziren ospetsu gorputz handiagoak, esan dezakegu, edo ipurdia handiagoak adibidez, eta bular handiak, eta hori bai, gerria beti estu, baino ipurdi eta iztarra handiagoak modan jarri ziren, eta orduan hasi zen beste industria bateren martxan, eta egiten ziren ebakuntzak BBL deitzen zaiona, Brazilian Butt Lift, ipurdi gehiago jartzeko, eta orain bueltatzen ari gara 80ko eta 2000ko hamarkadara bagoazela berriro garai hartan deitzen zitzaion heroin txik estilora. Hau da, zuri begiratzen norbaitek pentsa dezala heroina kontsumitzen duzula. Hori da helburu estetikoa. Zu hain argal egotea, heroina kontsumituko bazenu bezala. Hori bere baitan da izugarria. Bai,
Ziurrenik ere badago hemen, ez? Azken hamarkada, bueno, bi hamarkada hauetan, hamarkada terdi honetan, hori aldatzen joan dela, baina aldaketa ez dela nolabait sustraitu edo egiazkoa izan, ez? Eta batean agertu da miraritzat jotzen dugun edo gizarteak jo dezaken sendagai bat, eta berriro joera zaharretara, gaitz zaharretara jotzen dugula segituan, ez? Miraria baldin badago nahi dugu berreskuratu 80ko eta 2000ko hamarkadako joera hori. Eta honek areagotu duela hori akaso, ez? Eta etekin atatzeu gaina. Eta gero hemen ekonomiko handia da olare bai. Hainbat pertsona ospetsuera agertu dira horren alde egiten eta kanpaina egiten. Kim Kardashian bera. Hori da. Kim Kardashianek adibidez, 2015an edo keston operazioa entzun titiak jartzeko eta ipurdia eta hola, eta goatzen naiz izugarrizko oi hartzen eukizula horrek, bere gorputza izugarri alatu zalako, eta oain jakina da kendu indula eta nahi dula argalagoa izan. Edo hori da mentzat berak esaten duela. Berak ez du Ozenpika ipatu. Bai, berak onartu du Ozenpika hartzen duela? Bai. Ezagit Ozenpika bea, baina beak behintzat izugarrizko aldaketa egin du eta kanpaina egin omen du. Berak ez dula onartu, Nik irakurrieten atikan bai. Kontu hori ere badago, famatu asko... Kim Kardashianek onartu du Ozenpika hartu duela. Onartu du Ozenpika hartu duela, arraro egiten zitzaidan. Hemen badago kontu bat dela, famatu askorengatik esaten dela, Ozenpika hartu dutela, baina gero famatu horiek ez dutela onartzen, eta horrere badagoela arazo bat, dala neska gazteek eta ezain gazteek ikustea urtarrian pertsona batek zeloditasun maila duen eta ikustea martxoan zenbat kilo argaldu dituen eta pentsatzea hori era naturalean dietarekin lortu daitekeela edo kirolarekin lortu daitekeela eta ezin da hori lortu dute botikarekin lagunduta. Ze bestela hain aste gutxitan horrelako aldaketan nabarmenak ezin ditezu jasan. Eta horrere hori ere arazo bada, ze kezka hor badago eta gezurra izan daiteke hori, ez? Hau da, zuk pentsatzea hori naturala dela eta ez da naturala. Eta hori zuk saiatzea era naturalean erreplikatzen hori eta ez lortzea. Bai, hala da. Bai, eta gero hor sortu da irakurtzen ebilen orain ez, jantzi puntualaren fenomenoa, ez? Nahi dute oporretarako kilo batzuk galdu, edo nahi dute ezkontza baterako soineko honetan sartu, eta horretarako bakarrik erabiliko dut, eta horrelako banalizazioak ere gertatzen ari dira, baina esan beharra dago Ozenpikek kontrako faktoreak dituela. Batzuk filosofikoak, sozialak eta politikoak izan daitezke, eta agian giro horretan ari gara, baina hortik aurrera ere badituela kontrako faktoreak. Bai, guandala hilabete pare bat intzan kontzeptu bat, da Ozenpik aurpegia deitzeana. Eta esateguenez, askotan dakiu ze jendek hartzen Ozenpika, ze hain askar galtzen dute pixu hori, arpeia ere bai erori bezala egiten zaiela. Eta arpeiko muskulatura edo arpeiko grasa hori ere bai galtzen dutenean, erorita bazekaten bezala ikusten omen da behin aurpegia. Eta hori askotan ere bai estetikoki eta tratamenduak itea erabakitzeitu olako famatuek jakiteko hori konpontzeko eta ez ikusteko ere hain nabarmena izan dela pixu galera hori. Eta hortaz gain, badaude hor pankeratitis eta pankerako memitiaren kasuak jakinarazi ez dian arren eskura dauen datuak ez dute bermatzen gaixotasun horiek izateko arriskoa da honikan, baina bai erabili dutenen artean asko ikusi dela gaixotasun hau. Eta oain nahi dia pixka bat ikertzen ere bai ze kontrako efektu hau dazkan, ze umoen hasi da benetan jendia honegatik erabiltzen, eta umoen hasikoa ikusten benetan zer aldegun sortu honek gorputzean. Cuando te marches creceré recorriendo tantas paredes que Tira, onarte Ozenpik farmako eta fenomeno honek zer? Barkatu, begira iritzela zekeratu naiz zalantzarekin Kim Kardashianek ez du esan inu momentutan Ozenpik hartzen duela. Nik irakurri da ez. Ez. Ezakite? Dik hainbat tokitan topatu dut, bai esan zuela. Irakurtzen bali badituzu artikuluak, gero ez du esaten erak Ozenpik hartu duela. Emakume honek ez du inoiz onartuko, horrelako gauzak ez ditu onartzen. Hori da arazoetako bat.
Ados. Bueno, ikerketa sakona egin barko dugu beraz. Kardashianek esan duena eta esan ez duena argitzeko. Goizeko 11 bat eta bagoaz azken ordukoaren bila hementxe naiz irratian. Itxaso Leon lankidea zai dugu eta bagoazura agurtzera. Itxaso Leon, egunon? Kaixo egunon Inigo eta egunon entzule guztiei ere, azken orduko hauen baitan aipatuko dugu Izaskun Goñi ekonomialari nafarra izango dela Pasaiako portuko presidente berria, kargu hori betetzen duen lehen emakumea izango delarik. Joaquin Telleriak 2020ko urrian eskuratu zuen postua eta erretiro hartzeagatik utzi du kargua, Lakuako gobernuak ohar baten bidez jakinarazi duenez, datorren astearteko gobernu kontseiluaren bileran izendatuko dute Pasaiako portuko agintaritzaren presidente berria. Eta urrunago begira jarrita esatea ere, goiz honetan 71 palestinar baino gehiago hil direla, ostegun honetako lehen orduetan esan bezala Israelgo armadak Gazako zerrendaren aurka egindako bombardaketen ondorioz. Urtarrilean adostutako suetena urratuz, Gazako enklabearen aurkako erasoak berriro hasi zirenetik 3. egunean. Hamaseko Filastin egunkariak jakitera eman duenez, erasoak Gazako zerrendako hainbat gunetan izan dira, hildakoen balantzeak gora egitea espero da gainera, izan ere aipatu edabideak azken orduetan jakinarazi duenez, gutxienez 50 desagertu daude Israelgo aireko indarrek suntsitutako etxebizitzen hondakinen azpian. Eta Israelgo armadak asteartean ekin zien berriro zerrendaren aurkako bombardaketei eta orain arte 430 hildako baino gehiago, tartean 180 haur baino gehiago eta 100 zauritu utzi ditu. Hala urtarrilaren 19tik indarrean zegoen sueten hautsi du eta horrek kritika ugari eragin ditu nazioartean. Eta gurera itzuliko gara berriro azkar aipatzeko trafiko kontuetan, ibilgailu baten istripuagatik A8 errepideko 107 kilometroan, Galdakaon alegia eta Kantabriarako norantzan 2 errei itxita daudela eta horrek autopilaketak eragin dituela. Besterik ez azken orduari dagokionez, 12etan informazio gehiago. Eskerrik asko Itxaso Leon, aurrera egingo dugu hemen bigarren kafean eta esan da bezala. Eguerdiko 12etan informazioarekin jarraituko dugu hemen naiz irratian. Gu bagoaz aurrera Madrid ingurura hurbiltzera segituan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Bigarren kafean, naiz irratian, iritsi da ametsak egia bihurtzen diren txokoa. Nire sekzioa, zure sekzioa, denon sekzioa. Xabi Tolosa naiz eta astera doa sekzio aparta. Kaixo? Xabi Tolosa, egunon, ongitorri. Egunon denoi, zer modu zabiltzate? Zu ondo, eta gu? Zueke baita, espero dut. Ala espero dut. Hala ere, ni ondo nago beste gauzen artean, pixkat etxeko herrimina lasaitu zaitelako, ze Madrilen daramazkigu 2 aste Euskadiko eguraldiarekin, euripean, eta bigarren kafe hartzeko ordez, hemen nago, bigarren salda hartzen. Saldaren garaia iritsi da, eta mentxari naiz goxo, bero. Salda badago. Salda biziraupen elementu bat izango da, baina ze biziraupen elementu hona asmatu zuen norbaitek, Onda, norbaitek, mendikan eskerrik asko. Igual, saldari buruz sekzio bat egin marko genuke igual, noizbait. Apuntatu dugu, ideia bezala. Hala ere, gaurkoan beti bezala sekzioa ondo prestatutu nator, ze nire lanak egin ditut, izu hemen korresponsal bezala nagoela, kazetari bezala, eta kulturaren inguruan, esan behar daukat, atzo izan ditzela hemen Pablo Hernando zine zuzendari Gasteizdarraren balea pelikularen aurkezpenean. Osea, dagoeneko pelikula egia da hainbat festivaletan egon zela iaz, Sitgesen, Grezian ere jarri zuten, baina orain zinetan estrenatuko da, eta ni atzo aurkezpen edo preestreno horretara joan nintzen hemen Madrilen.
Eta, bueno, pues, aprobetxatu nuen Pablorekin pixkat izketan egiteko, eta elkarrizketa txiki bat egin nion, galdera batzuk hor dauzkat eginda, eta bueno, insertu batzuk jarri genitzazke beritzak entzuteko. Abixatuko dizuet, berak gasteiztarra izan da euskeraz ondo ulertzen du, baina hitz egiteko pixkat arazoak dauzka, eta nahiago izan zuen erderaz erantzun. Baina, bueno, besterik gabe, galdetza bali madezu, zertaz dijoa pelikula hori, pelikula luzemetraia, zertaz dijoa. Horri buruz lehenengo galderan galdetzen diot, ze egia da hainbat lekutan deskribatu dutela, osea, Pabloren zinea pixkat berexia da, ez da zinea luso, esaten dana. Eta oso deskribapen arraroak dauzka. Nik irakurri dut, bere film hau definitu dutela, edo deskribatu dutela, neo-noir thriller zientzia fikziozkoa horror kosmiko puntu batekin. Eta, claro, hori ez da erresa. Nire amari izin dut esan, pues, Pablo, pelikula bat atera du, zertaz dijoa? A ver, neo-noir, thriller, kosmiko, nola zan? Horror kosmiko eta zientzia fikzioa, bai. Baina, bueno, berak deskriba zela bere pelikula zertaz joan. Bueno, esate daukatalare, ni junitzala oso apaina egin da, presterenora, pentsatu zor egon gozala fotoko txukun bat, eta ni hor aprobetxatu zen bande, kaixo, sekzio apartatzen atorta, jendea, hombre, sekzio aparta, noski, zondo. Eta, bueno, gauza xume izan zen azken finean, baina, bueno, aukera izan duen mitzat bai zuzendariarekin egoteko, eta protagonistekin, bueno, atzo Ingrid García Johnson izan zen gure artean, David Parejare baita, ateratzen dela pelikula, Julian Genison, baina adibidez atzo etzen egon Ramon Barea, dala pelikulako beste protagonistaetako bat, eta Kepa Errasti, beste protagonista ere, ezin izan zen, atzo Madridin izan. Baina, bueno, produktorekin eta izketan egon ginen, da pelikula bat, Pabloren lehenengo pelikula normala edo klasiko esango nuke, distribuzio normalarekin, diru laguntzekin, osea, dirua dago atzean. Bere lehenengo luzemetraia, orain dela 13 urte, ustet, estrenatu zuen, eta bere garaian famatu egin zen, zirkulo batzuetan famatu egin zen Pablo, bere pelikula egin zuelako 1.000 eurorekin. Eta 1.000 eurorekin pelikula bat aurrera ateratzea, pues noski, ia zinezkoa da. Oso pelikula humila izan zen. Eta orain saltoa 13 urte eta gero egin du, dagoeneko, diru laguntzekin, Eusko Jaurlaritzaren laguntzarekin, Italiatik eta Frantziatik ere uste dut diru laguntza jaso izan dituztela, eta da bere lehenengo pelikula, haundi esan genezake. Eta horri buruz, hitz egin genuen. Ados ba, entzungo du. Kaixo Pablo, lehenik eta behin eskerrik asko elkarrizketa hau nartzeagatik. Badakit pelikula Gasteiz edo Bilbon estreinatzeko ordez, Madrilera etorri zeratela, nahita ni zuekin egon ahal izateko. Baina tira, pelikulari buruz galdetzearren, zine kazetari batzuk deskribatu dute horror kosmiko dun neo-noir zientzi fikziozko thrillerra dela. Nere amari nola esplikatuko tenioke zertaz doan? Pues una ballena es la historia de Ingrid, una asesina a sueldo que tiene un poder especial que la conecta con un mundo que no es el mundo de los humanos, un mundo en el que habitan monstruos, y eso le hace, por un lado, una asesina infalible, pero por otro lado le está convirtiendo en una criatura distinta a un ser humano. Vale, beraz, Ingrid izeneko, protagonista bat daukagu, nolako botere paranormalen bat badu, konektatzen duela gizati hartasunetik garatagoko zerbaitekin, eta soldatapeko erailtzaile edo soldatapeko sikario lanetan edo ibiltzen da. Nik ez esango ze botere dauzkan, hori jendeak zinetan ikusi dezala, baina, kuriosoa da. Da pelikula bat, benetan, nik ez dakit arna sartu oten nuen pelikula osoan zehar. Pelikula bukatu zenean, hori hartzen duzu arnasa pixkat. Hala ere, pista txiki bat emango nuke, eta da, iluntasunari beldurra balin badiozu, kontuz pelikula honekin. Horretziko dut. Nik pixkat beldurra, pixkat badiot, Nik ere bai. Ez dakit. Juntzaik ezten norbaitekin, eta heldu eskutik ondo, edo biok elkarrekin, eta hori. Pelikula ilunek eta zain beste, baina egia da, espazio ilunek, eta pelikula ilun bat ikusita gero, espazio ilunek
Bai, inoiz kontatu garai batean, zine areto batean aritu nintzela lanean, eta bai inoiz tokatzen zitzaidan zine hori istea hortu txikitan, pelikularen bat eta gero dena ustu da, eta zineak oso espazio handiak dira, eta zaratak sortzen dira egiturazkoak ez dago. Eta, ostras, horre tensio batzuk, bakarrik tuk. Bakarrik zuk uste. Zuk uste duzu. Hori da. Eta bai, horre, iluntasunaren, beldur edo, bai, sentsazio raro hori, bizizan da. Ba, nik uste pelikula gustatuko zaizuela. Osa, nahiz eta beldurra izan, precisamente horregatik nik uste zuen barruan zehoze tik egingo dizuela. Neri gertatzen zait, nire arazoa dela pelikulak ikusten disfrutatzen dudala, naiz eta, beldurrezkoa da pelikula, pelikula ikusten dagoenean disfrutatzen dut. Interesgarria iruditzen zait, ez dut gaizki pasatzen. Handik 3 ordutara, geratzen naizenean bakarrik etxean, orduan komeriak. Orduan, ikusten dudanean beti eduki behar dut buruan, hori. Nik unean sentitu ezaket, segulako ausardia edozein pelikula ikusteko, baina presente eduki behar dut goiuri, etorkizuneko goiuri aserretu ingo da. Ardura hartu. Txikia sentituko da, etorkizuneko goiuri. Defentsoa. Ba, bota, beste galdera pare bat egin izkion, ez da oso elkarrizketa luze izan, gauza asko galdetzen euskan, baina, badaki sekzioan ere ezin degula hemen 5 ordu izketan egon, baina galdera interesgarri pare bat gehiago egin izkion. Bigarrenarekin joango gara, Javi? Pelikula fikziozko euskal portu batean dago oinarrituta, baina naiz eta efektu espezialak dauden, ez da Marvel, eta egitazko portuak ateratzen dira. Zein dira, Bilbo eta Pasaia? Es solo Bilbao, es el puerto de Bilbao. Rodamos la película en el Gran Bilbao, casi todo en Vizcaya, algunas playas del entorno de Bilbao, y hay una escena que es en Okondo, en Álava. Pero no, Pasaia es una de las localizaciones que miramos, pero en la que no acabamos rodando. Vale, eta Lord of the Rings eta gero Nueva Zelandako turismoa asko onditu zen, eta Game of Thrones eta gero gaztelugatxe beti topera dago. Zuk ustez orain Bilboko portura etorriko dela jendea argazkiak ateratzera balea pelikulangatik? Pues me haría mucha ilusión, pero me temo que desde que rodamos nosotros, que creo que fuimos la primera producción que rodó en el puerto de Bilbao, se han rodado que yo solo por lo menos 2 series más ahí, que no sé si han estrenado todavía, pero no sé, en principio creo que son producciones grandes y que en principio igual tienen más posibilidades de hacerse famosas que una ballena. Bueno, baina zu leheneko izan zinean. Sí. Bueno, hemen txari gara, Belarri Preste giroan entrevista nolabait itzultzen. Bueno, Bilboko portuan grabatu dutela balearen gehiengoa, Bilbo handian orokorrean, baina iaia dena Bizkaian. Estena bat Araban dagoela, Okondon, baina Pasaian ez dutela grabatu. Baina planteatu zutela. Hori da. Eta gero galdetu diote, sortuko duen alako fenomeno turistiko bat, ez, Bilboko porturuntz, eta esan du, ilusia egingo liokela, baino, beraiek baino, akaso, ondoren grabatu direla bi telesailola potolo xamar, ez dakina oraindik estrenatu diren, horren jarraipen egin barko dugu, Xabi Tolosa, horren kargoa jarriko dizugu, baina, hoiek akaso bai sortuko dutela, alako, joera turistikoa, badakigu, Nik hor komentario bat egitearen, gustatzeiz, egia da, zinean askotan, pelikula honetako argazkia edo fotografia ditzen zaiona sekulakoa da, ikusgarria da, baina aldi berean ez da ikusgarria epikoa dalako, da ikusgarria dalako polita eta melankolia puntua dauka. Pelikulan, orain Madriden gauden bezala, euria egiten du, grisa dago dena, eta portua ikusten da lan leku bat bezala. Zain nola esan, eta aparte, gauza bat interesgarria da, pelikulan ez dakita inbeste nabari den, baina, fondo nagoen gauza bada, da ez dala gaur egungo Euskal Herria. Da Euskal Herria fikzio nola esan honek distopia bat bezala, Bigarren Gerra Mundialean gauzak beste era batera atera izan balira bezala, eta badirudi Bilboko alde bat bai dala Euskadi, eta bestaldean, edo ibaiaren bestaldean Italia dagoela. Osa da, bai, badauka puntu fikzio, fantasia, distopia bat interesgarria egiten duela. Eta tartean sartzen dira, eta ez da tramazitze egin nahi, baina komentatzen dira baita erregimenari buruzko daude referentziak eta frankismo edo fasistei buruzkoak. Eta, oso
aberasgarria egiten du pelikula, ez dela zu ikusten ari zen pelikula bat gaur egun grabatutakoa, eta listo, baizik eta atzean dagoen mundu horrek nolabaiteko erakargarritasuna daukala. Esan dizuke. Ados. Xabi, jarraituko dugu entzuten zuzendariarekin izan duzun, bai. Elenko zoragarria daukazu Ingrid García Johnson, Ramon Barea, Kepa Errasti, Xabi Tolosa. Zer moduz egin dezu lan alako izarrekin? Pues muy bien, porque son muy... O sea, a Ingrid la conocía ya, a Ramón, a Kepa y a los demás no, pero bueno, a David Pareja sí. Pero han sido encantadores y son evidentemente súper buenos profesionales. Ramón Barea es una estrella ya cósmica de Euskadi, del cine vasco. Y nada, ha sido un placer y un placer. Bueno, hor txan du, batzuk ezagutzen zituela, Ingrid bezala, beste batzuk ezain beste, Ramon Barearengan jarri du azpimarra, izar kosmikoa dela, zoragarria dela, Xabi Tolosa, ez duena esan ezer da, Xabi Tolosaren parte hartzeaz? Ez dakit zergatik. Nik imaginatzen nahita, hasten ari, Ramon Barea ezalako norbaiti buruz, oportunidadea emateko, hasten ari norbait, eta ez nik horrela esan du. Bai. Ez hori pentsatzen ari nintzela baita, ni ere empatia puntu batetik abiatuta, Ramon Barea bat ez, oraintxe hasi dena, ibilbidea, hortxe, aber zerbait. Despegatzen du. Oraindik ez du, nik uste dut telesailen iragarkiren bate. Eroskiren iragarki bat, horrelakoren bate, egitera iritsi daitekela, agian pasapalabraren bat, baina bestela bai, eman bartzaiola ez, bultzadatxoa, bai, eta gero Xabi Tolosa, ja guztiz errotutako artista bat, kontsolidatutakoa, osea. Bea, nik de hecho, ez diot galdera hauen nion egin, baina Pabloren lehenengo luzemetraia Xabi Tolosa famatu honek protagonizatu zuen, bere garaian. Bai. Eta aurrera di joan denean, eta pelikulak ateratzen joan denean, Xabiren presentzia gutxitzen joan da pelikuletan. Lehenengo pelikulan, pelikula osoan zehar bera ikusten zen, denbora guztian, eta oraingoan egiten du Cliente Bar 1. Erena. Izenik gabe. Bai. Izenik gabe. Bueno, horrek ematen dizu askatasun kreatibo. Bai. De hecho, claro, nik eskatu nion mesedez uste zidan IMDb edo Internet Movie databasen askotan fitxa produktorek igotzen dute, baina askotan ez dute egiten. Eta kasu honetan esan, nik igoko dut. Nire fitxan, nire personajearena, eta jartzeko ordez tabernako bezeroa bat, izen bat asmatu nion. Eta, karo, eske, a ber. Aktorearen personaiaren lanketan, lehenengo gauza, izena jarri zenion. Claro. Izan zaitezke Kevin edo izan zaitezke Jose Luis. Claro, eta horrek asko aldatzen du. Dena aldatzen du, bai. Segun eskutzeun bezero horrek ere, bai. Bai. Karo, zumitzen duen bezero horrek. Horrek asko bueno, eta nola izena du bezero honek? Patxi Zikina. Patxi Zikina. Ai, baina Patxi Zikina existitzen da. Patxi Zikinak ezin du tabernan eskatu mosto txiki bat. Zein da Patxi Zikina? Hoi gero mikrotik kanpo kontatuko dizute. Bai. Uzet dala ez izen bat publiko ez dana, eta edatu xamarra dagoena, baina kontestu geografiko mugatu batean, beraz. Vale. Patxi Zikinak salda adibidez ezin du eskatu taberna batean. Ez, claramente ez. Nik bai, baina Patxi Zikinak ez, eta horrik ikusten da aktoreak nola daukan alako boterea edo alako, bai, hori da, entzuzen ere. Horixe, egia da nik Pablok egin duen bezala nik azpimarratuko nuke Ramon lana, ez dut esaten Ingridena okerragoa denik, edo Kepa Errastirena okerragoa denik, baina egia da oso personaje gutxi ateratzen direla pelikulan, eta beren presentziak daukara nolabaiteko garrantzia. Eta Ramonen kasua, benetan, ni eninduke batera errituko goiatara edo, segurazki, nik hemen da, nire apostu egiten dut, segurazki goia batera nominatzeko moduko dutela. Bai, nire apostu hori da. Ez dut esango Ingrid ez, ze Ingridiren lana ere oso ikonikoa da, oso,
baina Ramonena bereziki dauka puntu bat ez detela trama baina oso interesgarria. Ez dakit denbora zemuz goan, beste gaitzan... Bukatuko dugu entrevista guztiarekin, hemen... Ea ba, urrengoa. Zure laugarren luzemetraia da. Lehenengo produkzioak oso merkeak izan da, hau da lehenengo pelikula tradizionala. Hainbat herrialderen laguntza ekonomikoarekin, ekipo profesional handi batekin eta zinetako distribuzioarekin. Zer gustatu zaizu lan egiteko modu honetatik eta zer botatzen dezu faltan? En realidad, lo que es la parte artística de hacer pelis es igual, tengas dinero o no. Lo que pasa que los problemas de... Bueno, así como cuando tienes dinero tienes acceso a herramientas y opciones que no tienes cuando tienes dinero, también tienes una serie de problemas que chupan muchos recursos. Entonces, al fin y al cabo, acabas más o menos en el mismo sitio. Es cierto que lo que se ve luego en pantalla, pues luce más cuando hay un equipo y un presupuesto y un trabajo más allá del que puedo hacer solo yo detrás. Pero en el fondo son experiencias muy parecidas. Bueno, antzeko esperientziak direla dio, ekoizpen handi eta aurrekontu handiko batean edo gutxiago izan da egiten denarekin alderatuta. Pixkat iguala dela, alde artistiko hori arazoak, erraminta gehiago dituzula, diruarekin eta baina diru gehiago izate horrek ere arazoak sortzen dituela, errekurtso edo indarrasko xurgatzen dituela. Eta baietz, noski pantailan gehiago luzitzen duela, hori onartu behar dela eta egia dela. Bueno, Pablo Hernandoren beste galderatxoa entzungo dugu jarraian, Xabi Tolosarekin izan baita, una baienaren estrenatu. Balea, euskaraz balea izango da. Balea, ados. Eta bukatzeko, martxan dago balea 2 mendekua... Una ballena, dos ballenas, ballena total. Vale. Electric Boogaloo. Eskerrik asko, Pablo. Zuri. Kaixo, Pablo Hernando naiz, eta bezarkada bat bidali nahi diet, bigarren kafea, eta batez ere sekzio apartaren entzulei. Hortxe Pablo Hernandoren mezua, balearen estreino horretan izan da Xabi Tolosa, eta ekarri digu Pablo Hernandorekin izandako konbertsazio hori. Tartean esan dugu Ingrid García Johnson, Ramon Barea, Asier Tartas, Kepa Errasti, Xabi Tolosa, denetarik. Xabi Tolosa hau Xabi beste dualidade bat da, edo sekzio apartako aurkezle berbera da. Esan edut, badago bat pelotaria eta bestea... Barkatu. Ez hau da egitazko Xabi Tolosa. Eta egitazko Xabi Tolosa naiz ni. Vale? Bestea, pelotariak ezurretazkoa da. Hori da. Ez dakit zemuz doakion, baina egia azkeneko hilabete hauetan, alerta, nire elbide elektronikora, alerta gutxi iritsi zezkit, medioetan, lehen Uzet kontatu nizuela, nik aktibatuta dauzkat alarmak, nitaz norbaitik hitz egite balen badu, pelikula batengatik, edo jokuari buruz, edo nire liburuei buruz komentario ere batek egite balen badu, baina azken urteotan, nora ni pixkat low profile nagoen, iristez ezkiten alarmak dira pelotariarenak. Niri gauza bera gertatzen zait, zornotzako, edo galdakaoko edo, beste digo asensio bat? Kirol zinegoziarekin. Ara? Baina oso gauza gogorra, bai, uste dut zinegotzi sozialista dela, eta askotan, bai, nik ere badok jarrita Googleen ze hori, bat arteka, egito dokumentalen bat, edo bota duten honbait, eta enteratzen zara Google'i esker, ze askotan gauza hauek, eta bai, eta azken aldian, ia guztiak dira el concejal de no sé qué inaugura Patronato Municipal de Deportes, tolako gauzak. Azaldu egun bateanan. Ekartzazu Inigo Asensio eta Xabi Tolosa pelotaria ekartzen dugu. Eta borroka egiten dugu, borroka. Barakaldora txirridularitza sari banaketa batera. Nahi duzu tipoa entzun izketan, hemen topatu dute bere bideo bat. Piskat isila da. Gorroto dut, gaztelera zitzeiterakoan, mucho no lo siguiente, edo bueno no lo siguiente, edo horrelako esaldiak erabiltzen dituen jendea. Ez inguran asko dauzkat. Baina jarri dezu ja, audioa, nik ez dut entzun. Guaz gara enteratu, Xabi.
Bale, gure kontu izan da. Bueno, lasai, Iruñe. Urri berberetik. Kirolaz hitz egiten ari garela, Iruñe, zer egin duzu eskumuturran horrelako bendaje hori osatu behar izateko? Adinez prestatzen gaiari heltzeko. Edo, ipatzeko. Baina, bendaje hori, ze izan da, pixkat, eskubaloi jokalari giroan edo? Ez boxealari giroan, bale. Nik ere hori daukat, Iruñe. Bai, ea behar juten naizen aspaldiko partez. Ez dugu markarik esango, baina, bueno, fitboxingeko enpresa bat, bueno. Hori da, frankizia. Hori ez da boxeoa, nire lagun batek esaten duen moduan. Ez da, eta ez zaita xola, batez. Hola, bim, bam, inberko dugu noiz bait, Iruñe. Venga, nik aspaldia dut, eta de hecho ya bendajea aztua dut nola egiten den. Egin dut, ja, solo oreigo gaia, Xabi geratu nahi baldin baduzu, eta begira gainera, zuk bota duzu gauza bat. Proposatu duzu, ekartzea bigarren kafera, beste Inigo Asensio, eta beste Xabi Tolosa. Eta, agian izan daiteke, aukera, ring bat egiteko, eta gerrikoa baino izatea titulua The Real One. Benetakoa. Bai. Bigarren saioan. Epa, The Real One, ez da batere txarra, Ez da txarra, baina, Inigo, ez gaizki hartu, baina bestea, kirol zinegozio balin bada, kirola zehose jakingo du, eta beste Xabi pelotaria da, eta bere besoarekin, segurazkini, txiki-txikin dautziko nahu. Horren ez dakit ideiarik, honen naute den. Baina igual, inbar dugu pixkat, abantaiarekin abiatu, ez? Eurak esku bakarrarekin, edo horrelako zerbait. Edo, ontza gehiagorekin, nola da, eskularroetan. Ideia ez da txarra, baina begira, esango dizuet, ez dugu hau egin behar. Hau da, zintzilarien artean egiten dituztenean debateak de zenek esaten duen lurra borobila dela eta zenek ez. Horren, ezin dituzu parekatu. Osa, naiz eta, zuk ezin dezu, azken fien izea, postu berean edo ekilibrioan jartzen. Adibidez, bakunaren alde dagona eta kontra dagona. Ez, zientzialarien artean, 99,999 dago bakunen alde, eta zuk besteari garrantzi ematea izea balidatzen. Orduan, nik ez dut balidatu nahi beste Xabi Tolosa egitazkoa den edo ezten. Ez da. Otxagabea. Fuera, ez. Eta horretziko eta mic dropping bat, hartuko mikrofona eta poteko. Agur, nik ez dut borrokatu nahi, ez? Gaurko sekzioa aparta, baina lasai egon, datorren astean bueltatuko gara, aurretik kantzelatzez banaute behintzat. Gogoratu, mezuak edo iradokizunak bidaltzeko, sekzio aparta, abildua xabitolosa.com. Datorren aster arte! Xabi Tolosa badoa, urrengo astean ez, 2 aste barru ikusiko du berriro, lehenago kantzelatzen ez badu inork behintzat, baina horrela hasi zinen, pentsatuz aste beterako zela, Xabi, eta ez da kantzelazioaren kultura zure gain ez da erori behintzat. Yeah, ondo. Etxeako moduko Xabi Tolosa, nola kantzelatu Xabi Tolosa, ezin da? Horain ez da kantzelatu esaten Inigo. Barkatu. Erakutsi dizut. Bai, funatu. Hori da, oso ondo. Zertaz ezinean, Gauza esango izuet, nire kontra esan behar dut kontzeptu moderno asko ez ditudela ezagutzen eta zuek ezagutarazten dizkida zuela, baina nire alde esango dut normalean nahiko ondo gogoratzen ditu dela eta memoriatzen ditu dela. Eta gero arazo badaukat, nik uste dut jende gazte guztiak badakila zer dan lore, zer den funatu. Eta gero una bizitzatik, eta jendeak ez daki? Bueno. Badakizu zer den aura. Hori da, aura. Hori da, azken aldia... Bai, bolo-bolo da ginen kontzeptua da aura. Bai. Aura. Bai. Ja, ez dakit. Aura puntuak eta horrela. Bai. Aura puntuak. Osea, bai, pertsonatik aura asko alduki. Benza, karisma. Ja, baina hori... Eta egiten dituzun gauzek, aura puntuak kentzen dizkizute edo eman egiten dizkizute. Puntuena berri izango da, baina pertsonatek aura izatea, Cervantes bezain zarra da. Hori da. Claro. Ez dakit Cervantes bezain zarra. Aura esaten dizuenen positibo zat hartzen da. Porque aura txarra izan daiteke, oso txarra. Ez, ona da. Ona bezala hartzen dizuen. Bai, baina izan daiteke. Aura txarra da. Aura minus mila.
Claro. Da puntuen arabera. Bai, Baina puntuak aura- izan horretik, aura ona edo aura txarra erabiltzen zen. Bai, baina orain dago aura, eta puntuek neurtzen dute gauza horren, ona den edo ezen. Ja, egiten zait pixkat como deskubrimendu arraro bat. Eta, como zerbait hola modernoa dirudina, baina pixkat horregon dana, ez dakit. Bueno, da, beti den hor egon den kontzeptu baten, Hori da. pues, Erreskatea. berrinterpretazio bat. Ja. Orduan, zuk egin ditzakezu gauzak eta 7 puntu gutxigo. Osea, mikrofonoak alde egiten dizunean, ni Vale. batzuetan goraka Hori da joaten denean. minus 2000 de aura. Bai, minus 2000 de aura. Baina konpondu dut mikro, jazta gora joten. Orain. Orduan 1000 de aura. 1000 euro. Vale, gauza bat esango dizuet. Egin duzuena da, hartu, betidanik egon den kontzeptu sasi poetiko eta hola emozional edo espiritual bat, eta kapitalismoa gehitu kokteleran puntutan neurtzeko. Sare sozialetan edatu da hau, Ba ez da izango sare soziala kapitalismoaren beste gaitz bat. Keba. Ondo hori zate. Bueno, ba orduan zein dugu, aura puntuak irabazi edo galdu, eztabaidatu aurretik, belada bat. Aukeratu egin, berda? Aura do. Buah. Zuleok, ez dakit, benetan, Iruñe iristen da, eta berak ezer egin gabe, gugan sortzen du txiste txarretarako joera. Vale, barkatu. Ereiten du, eta jazta, txak, erruzten du. Nik usaino jarri behar dezula. Fight abestea. Eta... Zein da fight Ja, abestia? Ezuk esan nahi duzu, bideokonsola 90 hau nola zen, laro Street Fighter. Street Fighter, Ah, oso ondo. Goiurik dakizki, jaio baino, 20 urte lehenago, ziren gauza. Oso Ui. ojo. Hori jarri, eta nik uste dut horrek emango digula giroa, benetan gaia ondo. A ber, hauden. Incisillo. Ez da bota. Ez, aurri usena da, hau da, Nik ipatu behar dut, deskubritu nuela Orioko kanpinean txikian nintzenean Fighter. ez da batera errexi izaten ari, Dago, Zangiz them, Giles them, Chun-Li's them, Vale, barduan jarri, Fin. fight song. This is my Fight song. Na, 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 na. Txain, Hau drambas gorraek. Ba, oro, zea beste izan duzu, fight, Fight song, Rachel Patton. Hori bai hauntzala modan, kantori. Kantori pelota zaundi bat izan zen. Pelikula baten agertu zelako uste dut, ez? Izan daike. ui, Like a small boat on the ocean. Pero ez da burrukarako. Bai, baina fight borruka abesti. Arrantzara juteko da, ez? Autosuperazio Ez, baina bai joango da historikoa. pixka bat, hau pixka bat da, goraka. bizitzaren malda eta zamen aurkako borrokan, Xabi, zure barrenarekin konektatu eta indar berrituta berriz ere egan egin dezazun sorturiko kantua. Badoa, gora. Balls inside my brain. I will scream loud tonight. Can you hear my voice this time? This is my fight song. Take back my life song. Goiuri crossfit egiten dut kantorekin. Vale, orain, bai. Buah, desblokeauta kantau, Orain, bai. Ostra. Venga, burrukaz hitz egiteko prest. Ari naiz imaginatzen, Julen Goikoetxe arbe oso ikusten da pentsatzen. Hau da, tok kuadrilla. Ez, inbidiz hemen ez dola. Tira, Arkakuxo, ze gertatzen da la beladarekin? Leno, pegileku honak esan dio danean zure gaia la belada, horrela zela, esan du, kaso galdetu beharko genioke Arkakuxoi euskal belada batengatik. Hombre, Pegi, hortara guaz. Hortara guaz, irakurri dizkizu intentzioak, Iruñe, gure lankide Pegi. Eski, a ber, kontua da, bueno, entzulek agian euren buruak pixkat kokatzeko, azken 5 urte, bueno, aurreko 4 urteetan, ekaina uztaia bitartean, Ibai Llanosek antolatu du, bueno, berak eta bere talde guztiak antolatu dute, la velada del año izena duen ekitaldi bat. Orduan, funtsa da jartzen dituela eduki sortzaile ezberdinak, hasieran ziren streamerrak, hau da, Twitchen ibiltzen direnak edo YouTubeen zuzenean ibiltzen zirenak, orain ja
plataforma ezberdinetakoak dira, aurrez aurre borrokan. Aurten 5. urtea izango da, eta ja, pues, dagoeneko aurreko asteetan jakin izan genuen zeintzuk izango diren borroka hoien protagonistak. Ze, claro, da, como urteko eventoa Ibai Llanosen sareetan, eta egia esan baldin badut niri espektazio handia sorrarazten dit, bereziki komunikatiboki nola kudeatzen duten bai belada markaren inguruan, eta baita gero parte hartzen duten sortzaile guztiek ere nola probesten duten horren inguruan edukia sortzeko, ze helburua ere hori da, ez da hainbeste borroka, osea borroka momentu hori, baizik eta jarraitzea, edo jarraipen bat egitea prestaketa hori, ez? Lehiatuko edo kolpatuko diren egun horretara iritsi arte egiten duten prestaketa hori. Nik uste dut, azken 2 urteetan bazeudela hainbat sortzailek ez zutenak igotzen edukia bere saretara entrenamenduetakoa, agian fokua jartzen zutelako gehiago irabaztean, ez, eta ez deskubritzean ze estrategia edo nolakoak izaten ari ziren entrenamenduak, eta nik uste dut aurtengo rousta, ez, pixka bat hor boxeatzen ibiliko direnak ere bilatu dituztela pixkat konpromezu horrekin de partekatzea gehiago edo gutxiago, baina bai erakustea prozesu hori nolakoa den, ze azkenean egin behar dute aldaketa oso handia euren bizitzetan, daudelako, kasu honetan aurten 4 hilabete dituzte prestaketa egiteko, batzuk aurretikan ja beste belada batzuetan lehiatu direnez, badute hor eskarmentua, baina beste batzuk ez. Orduan... Erkakuso segundu bat, baina Xabi Tolosa agurtu egingo dugu, harinez konturatzen agurtu dugula eta hor utzi dugula erdizka. Xabi Tolosa abisatuko dizugu gure belada hori gertatzen denean, eta zehaztuko dizkizugu kondizioak. Ondo ingo dugu. Muxu bana, nire aurra denontzat, aio. Aio, 5 aura puntu irabazi ditu Xabi Tolosa jorentxe. Ados Arkakuso, beraz, segi barkatu, mozu zaidu dela agurtzeko. Bai, eta kontua da, adibidez, niri azken urteetan gehien arreta ditu didatenak izan dira emakumezkoen borrokak, eta uste dut aurten orokorrean ebentoa dagoela oso nahiko ongi eta nahiko orekatua borroken aldetik, baina iruditzen zait, agian maila honena edo niretzat interesgarria izango direla emakumezkoen borrokak, 2 egongo dira. Bat izango dela Alana Arilleliren aurka, Alanak aurreko urtean egin zituzten 2 biren aurkako borroka batean irabazi zuen, osea gainera ikusi zen asko prestatua zela, eta nik ez nuke jaso nahiko Alanaren ukabilkadarik, también te digo. Eta gero Arilleli justo da saskibaloiko eduki sortzailea, Hirubider Hiruko ere jokalari profesionala edo semiprofesionala izan da, eta nik uste dut egongo dela oso mailakatua. Eta bestea da, eta niri hau da, gehien interesatzen zaidana horren inguruan sortu denarengatik eta sortuko denarengatik, eta da, abi dela streamer bat bideojokotan ibiltzen dena, Rorroren kontra. Hemen azteko, nik badut Rorro horregotea niretzat da espazio bat ematea berak errepresentatzen duen guztiaren dako. Kontuan izan Tradwife moduko edukia sortzen duela, izan berak hautatua edo ez, nik uste dut espreski hautatua izan dela eta gainera funtzionatzen dionez, palante, eta gero gainera danaren kontuarekin agertu zela, revuelta eragile fascistarekin kolaboratzen. Gero aitzakiak jarri baditu ere, eta ustezko azalpenak eman baditu ere, niri ez didate konbentzitzen, orduan ze pasatzen da, kasu honetan abik
bere garaian pues esan zuen, plazaratu zuen, Rorroren edukiaren inguruko zuen bere begirada. Orduan ze pasatu zen, bota zirela denak abiren kontra, eta bueno, ikusiko dugu ere prestaketa osoan zehar nolakoa den. Nik, sinceramente, Rorro iruditzen zait. Daukala oso perfil txungoa, osea, ez ja... bera, osea, duen aura... Bai, oso aura rarua da pertsona horrek. Markatu baino gure entzuletako batzuk seguru pentsatu dutela. Vale, nor da Rorro, baina batez ere, zer da Tradwife? Vale, Rorro da, pixkat, nik uste dut, hau esaten badugu. Ez horregatik entzuleok. Oia Pablo, le apetecía, no sé qué. Eta hori, eta Tradwifeak dira, bere gizonaren, porque es así, gizonaren beharrek baino nahiak asetzeko dena jartzen dutena, eta pues, daude sare sozialetan hainbat emakume pues, erakusten dutela eta romantizatzen dutela ere guzti hori, ez? Eta gero pues, horren barruan dago nola hitz egiten duten, dela lasaia dena zentratuta, kasu honetan Rorroren kasuan Pablon bere bikotean, eta bueno, egiten dituzte, que parecen Wonder Womans, bakarrik tipoen nahiak asetzeko. Hola, azkar azalduta. Genero rol tradizionalen jarraipen horretan, beraien senar gaien asetzea erdigunean eta beren eduki sortzearen ardatz duten hori da. Pertsonek, pentsatzen dut, hemen badago sare sozialetarako eduki bat sortzea, gertaliteke, Tradwifen bat, gero, sare sozialetik atzera, ez izate horrelakoa. Ez da izate normalean. Ez da izate normalean. Ez dira izate, hori da, askorengatik esaten da, dena dela antzerkia egiten ari direla, eta gero ez direla horrelakoak, Rorrorengatik ere esaten da, Rorrok orain egiten ditu, edukia sortzen du sareetan, esanez, gaur nere mutilak, Pablok, gaztainak jan nahi zituen, eta orduan, labean egin ditut gaztainak, eta ahotsa jartzen du, oso fin, oso suabe, eta gero badaude bideo batzuk neska honenak, zarragoak direnak, zeinetan ikusten den, bere ahotsa ez dela horrelakoa, berak beste gauza batzuk egiten dituela, beste modu batera jazten dela, orduan, Tradwifeak ez du zertan izan bere bizitzan tradizional, emazte tradizional bat. Hori da. Egiten du, edukia sortu tradizionalismotik, eta bide batez tradizionalismo hori sustatu. Hori da. Ze hori bai izango du eragin bezala. Hau da, askotan goiurirekin eztabaida edo konversazioak izan dugu pelikula bat ikusi rol matxistak errepikatzen dituena, eta publikoaren artean barre entzuten duzunean, aztertzea barre hori den ze zirikatzaia zuzendaria matxismo erabili duela hemen barra sortzeko, baino kritikoki, edo zenbat jendek egiten duen barre esan ez zeona komentario matxista hori ez. Hori da. Hemen antzeko. Uste dut, horrelako edukien jarraitzaile gehienek izango dutela tradizionalismo horren nolabaiteko, jarraitzen dutela nolabait tradizionalismo hori. Izaten da, hau dela, kontserbadurismoaren pornoa, deitzen zaio. Hori da, tradizionalismoa, kontserbadurismoa. Kontserbadurismoaren pornoa, hau da, Rorrok, eta Rorrori gara adibidea zela jartzen, bera agertzen delako labeladan, Rorrok sukaldeko edo errezetak edo aipatzen ditu, eta berak esan dezake edo saldu dezake bere edukia dela, barriñan horrena bezala, baino fijatzen barin bazarete, Rorrok ez du inoiz kopururik ematen, ez du instrukziorik ematen, hau da, Rorroren helburua ez da zuri erakustea gaztatarta bat nola egin. Ze berak ez izu esango behar duzula 100 gramo azukre eta 15 minutu ozkailuan, ez du indikaziorik ematen. Ez du baliatuko bere senarrak gaztainak nahi dituela, kontatzeko antropologikoki gaztainak Euskaldunon izan duen indarra eta garrantzia. Ez, bera jazten da lirain, eta erakusten du nola bere senarrarentzat ari den gaztatarta bat egiten, eta bideoaren amaieran nola senarrak gaztatartaren zati bat jaten duen, eta begiratzen duen miresmen begiekin bere emaztea. Baina hori da dena kontserbadurismoaren pornoa, zezuk ez duzu ikasiko
nola egin gazatarta bat bere bideoa ikusten. Ze gauza paradogikoa, bueno, zen badia hemen pixka jarraitzen, eta akaso ez zaudete ados, eta ez da bai da sor dezakegu, baina azken aldian agartu zait horrelako bideoren bat, algoritmoan, nun, ez dakit, izan psikologo, terapeuta, edo sasi psikologo, edo auskalo zerk planteatzen duen bikote harreman bat elikatzeko egin bar dira gauzak bestearengatik. Noski, hau, bi zentzutan gertatzen baldin bada. Eta horren, kontatzen du, lenguan iritsi nintzen etxera, eta nire senarrak, edo nire bikoteak, egin zuen hau do beste nigatik, eta pentsen, ze guai, gogoratu da, nirekin, eta jau, eta horren, atzo nik egin nuen beste hau, eta ez dakiz ere, eta elkar zaintza horretan, pixkat, harremanak luze dirautenean, eta detaile txikik nola usten duten pixkat monotonia, eta batean hauta beste, eta esan, hau izan diteke osasuntxua, igual hemen jabardurak daude egiteko, eta nien naiz ikusten ari, baina uste dut, ondo egon daitekela bikotarreman batean, hori dinamikoaiek osten dituen konplazientzia puntu hori ez, hau egingo dut zuretzat edo, zuk egingo dut hau niretzat, eta horrelako gauzak, baina ze perturbadorea den, batean hau, ez dakite, patriarkatuaren lege horietan bakarrik gertatzen denean, ez, emakumeak gizonari egiten dionean. Ni ez dakit lehenengo zatiarekin adoz zaudeten, ez, askotan horrelako bideetan badago trampa. Nik uste dut egiten duzunean egin behar duzula ere zure gandik ateratzen dela zeagian. Maitasuna adierazteko badaude modu ezberdinak eta izateko moduak ere baduela horretan eragina. Orduan, niri agian ez zait ateratzen nire maitasuna adierazteko modua da horregotea entzutea, baina agian ez zait ateratzen egotea etengabe besarkatuta. Bale, baina imaginatu zure bikoteari ikarare gustatzen zaiola besarkatuta egotea, edo besarkada batean ordu erdi pasatzea pixkat iskutuan, ez? Igual zuk egin ezakezu zerbait. Claro, baina nire gandik atera zaidalako, ez esperoan berak gero niri zerbait ematea. Ez, baina ez atera zaizulako. Nik gero beste gauza, zuk berkatu goi. Ez atera zaizulako. Hau da, nik balin badakit, eire balin badan eren eskalaguna, eta nik balin badakit eireren maitasun hizkuntza askotan iepatzen da, ez? Como lenguaje del amor, edo love language, edo nadalakoa, berari dela, beretzat badela, besarkadak, edo intimitate fisikoa. Eta niri aldiz, ateratzen zaidana, da, nire maitasuna erakustea, opari materialak, opariak eginez, gauzak erosten berarentzako. Niri agian ez zait ateratzen besarkatuta egotea, baina maitasun ere bada jakitea berak bera horrela sentitzen da maitatuen. Besarkatzen dudanean orduan. Naiz eta nire maitasuna adierazteko lehenago, niri jaiotzen zaidana da, lepoko bat erostea berari, besarkatu egingo dut, ze bera horrela sentitzen da maitatuen. Orduan, zaizu jaiotzen, zuzu egiten. Pixka bat egiten duzu, konplazitzeko, bestea asetzeko edo zoriontxo egiteko intentzioarekin. Esaten kontuz, hemen genero arrakalare egoten delako. Biok egingo dugu bestearengatik, baina balantzea egiten baduzu, gertatzen da, bikote heterosexual normatiboetan, emakumeak egiten duela gizonagatik, askoz gehiago gizonak emakumeagatik baino, lako desorekak eta. Horatik nion, kontuz hemen ere trampa egon daiteke, baina... Atzo irakurri nun gauza bat, eta buruak lerdu egin zitzaidan, baino ados nago, eta da, sareetan askotan memeak elkarbanatzen ditugu elkarrekin, ez? Eta jartzen zuen, mutil batek bidaliko dizu, berari grazia egiten dion bideo bat, eta neska batek bidaliko dizu, zuri grazia egingo dizula uste duen bideo bat. Literal. Eta, desberdintasun hori, Osoina, txikia da, baina desberdina da, Bueno, hori xe. Baina, buelta gaitezen beladara. Eta, jakinda pixkat kokatuta gure buruak, hemen galdera da. Karo, ekarriko, egingo bagenu hemen Euskal Herrian horrelako ekimen bat, nola uste duzu izango zela, lehenik eta behin non? Ze kontua da, urtetik urtera ere, belada joan dela aldatzen, eta de hecho aurten askok zioten akaso San Mamesen izango zela, nik uste dut izango dela hurrengoa, ze kontua da, laugarrena izan zela Real Madrid zelaian. Bernabeu izan, sadana saldu zen. Eta saldu zen, tita batean. Eta,
jendeak joan nahiko du, orduan, La Cartujan izango da, Sevillan. Eta orduan, pues, hemen, lehenengo izan da, pues, izan beharko luke leku txiki batean, pues, adibidez. Ez, lehenengoa Nafarroarenan. Nafarroarenan? Euskal Herriko belada egin behar balin badugu, joan behar gara, gure traste guztiekin antolatu eta zerbait potentea egitera. Orduan, mitoaroan ikusi dugu, jendez beteta Nafarroarenak nola sentirazten gaituen, beraz? Arkakuso, Nafarroarena proposatzen dut. Nafarroarena, oso ongi, gainera aukera dugu, ikusten baldin badugu sarrera askorik ez dugula saltzen, plaza handi horretan beharrean, eramatea frontoiera. Hori da. Ere beste aukera da, dela Euskal Herriko uste dut handiena, okerrez banago. Hori da. Baina, bueno, tira, kontua da, badugu ja dena muntatuta, eta behar dugu alde batetikan aurkezleak, normalean daudela streaminga gidatzen dutenak, pues, izaten direla Ibai eta gero beste 3 pertsona, gero daude aurkezleak, evento osoari bertan daudenei, pues, aurkezpenak, pasoak ematen dituztenak, eta gero daude protagonista nagusienak direla, hor borrokan hasiko direnak. Orduan, nik egia esan, neure burua ikusten dut gehiago komentatzen, Ibairen mai horretan, basikamente, osea, urteren batean joko nintzateke, baina egia da nire tamainako emakume bat topatzea, pues, nahiko zaila dela. Orduan, pues, alde horretatik. Eta hor, saltxeatzea gustatzen zaidanez, nire burua ikusten dut gehiago kokatuta hori. Streaminga egiten. Bai. Ados, bale, orduan, erkakuso zu streaminga egiten, gu aurkezle moduan. Nik ere ez dut burrukatu nahi. Ni igual nahiko nuke eon, aurkezle baino jendia galderak iten dagoela. Bale, zu... inalabriko funtzioan. Zu inalabriko funtzioan, Inigo eta ni aurkezle. Eta arkakuso streamingean jendeak baita txatean ze jartzen duen. Torren guk ingo nuke. Segundu bat, arkakuso, bagoaz ego armailera, antxe daukagu eta ire maia manterola ire, norekin zauden momentu honetan? Mentxe nago, ez dakit, ikusten eta hemen Julian Jantzin ere aurrean. Garbi daukagu. Bale, oso ondo. Bale, izenare dugu, beladari garen, gau bela. Gau bela, ez du besteri behar, holaxe. Gau bela, bai. Bai, eta galtzen duena, geratzen da, alau bela. Bueno, barkatu. Horan behar ditugu borrokalariak. Segundo txistea gainetik pase izan hori goiuri. Bai. Hemen behar ditugu boxeo itzarrak. Bai, orduan, nik egigo nuke konbate bakoitza, borrokaldi bakoitza, eremu bakoitzeko, ez? Borroka bat izatea eduki sortzaile digitale. Ados. Beste bat musikariena. Beste bat aktorena. Orduan, adibidez, aktoren arte, politikariak ez ditugu sartuko, zeia, sare sozialetan eta legebiltzarrean eta Nafarroko parlamentua, elkarri ja ematen diote, edo badute aukera emateko, así que ez. Ze pena gaubela batuan ez ikustea Oskar Matute versus Aitor Esteban bat. Matute gaixo. Osea, esan dut, egin behar diogu esfortzu hori Matuteri. Bueno, vale, baina esan dugu politikariak ez ez. Orduan, aktoreak esan duzu. Aktoreak. Vale. Ikuset, Aitziber Garmendia? Buah, pentsatzen egin izan. Buah! Nire bai, Aitziber eta Iñake. Buah, epikoa izango zen. Aitziber Garmendia eta Iñake Irastorza. Ojo, buah. Eurak bezala edo euren pertsonai bat bezala. Ez, bera ez. Agirretarren... Ama, edo... Beraiek, nik uste dut. Bai. Ez que nola da Aitziberren Lajaio da, ezta? Personajea? Hori da, Lajaio. Bai, Lajaiok irabaziko luke ja, borrokalari aura dauka. Txunga, ezin da, hori ezin da. Nik bizarren arteko burruka ikusi nahi dut.
eta ikusi nahi dut Jon Plazaola zuaitz gurrutxaga bat. Opa! Interesting, oso interesting. Bizarren artean ikusi dut altura nahiko pareko ibiliko... Bai, direla biak metro 80 buelta hortan ibiliko dira, pasatxo igual. Iruditzen zait, eraz, hor, izan daiteke Jon Plazaola zuaitz gurrutxaga bat, hortxe... Ba, 1,8 zuaiz gurutxagak. Nik eukinun garai bat, nitula distingitzen, Jon Plazaola eta Iker Lauroba. Igual, horrekin aldeu, abia puntu bat eki. Zeintzuk, Iker Gurutxaga? Iker Lauroba eta Jon Plazaola. Eta Jon Plazaola. Vale, Jon Plazaolak ere 180 neurtzen du. Esan dizuet, Justu. vale, perfecto. Eta esango nuke Iker Laurobak ere 180 neurtuko duela. Antzeko izangoa. Vale. Nik jarriko dituzke Edurne Azkarate eta Itziar Ituño. Bai, Edurne Azkarate eta Itziar Ituño gustatzen zait. Gustatzen zait Edurne Azkarate eta Itziar Ituño. Kontua da, ikusi dugula, Edurne Azkarate bere, bastakit, irati fazetan, eta borrokarako gaitasun ikaragarria ikusten dio nik. Bueno, eta Itziar Ituño ikusi dugu, ertzainaren paperan, poliziaren paperan. Bilak dakae hor, beso luzat. Buenas hostias, egon bila horrezatean bezala. Vale, Vale, eta musikan? Wow. A ber, nik guain oso polita, izarota olaia inziarte elkar maitatzen bideoklipean, baina askoz interesgarriagoa da ikustea nola elkar jotzen duten. Buah. Altueraren nahiko antzeko ibiliko dira pentsatzen dut. Nik esango nuke Olaia altuagoa dela, ez? Ezagit, zeman neurtzen duen Olaiak egia zen. Olaia nahiko txikia da, Izaro ere, osea, biak metro 60.000aren lan horretan egon dira. Izaro altua da. Esan duke Olaia txikiagoa dela, Nik esan Olaia txikia dela. Bai. Bale, orduan norbait txikiagoa. Olaia Izaro baino txikiagoa, Kainakai. Ere... Ez egin zeman neurtzen duen Kainakaiek. Kainakai... Ez da oso altua. Ez... Eider saez, baita? Esan nuke Eider dela... Bueno, esan ditzen lauak daude 3 zentimetroko margenean, Bale, orduan, hori ondo dago. Bai. Gainera, gauza bat esango dizuet, gaizkari gara ze boxeoan pixua da neurtzen dena, eta ez altuera, eta orduan, bueno, zuk edukizakezu 8 zentimetroko aldea, baino, biak balin bazadote 60 kilotan, borrokatu du. Baina hor ere, Izaro, Olaia, Eider Saez, nik uste boxeoari dagokienez, pixu berean egongo liratik. Bai. Hor, izaten dira, 7 kiloko tarteak izaten dira, Iruñe, badakizuzuk? Hori galtzen naiz gainera labladaren kasuan egiten dituzte gauza oso bereziak, espresio. Osea, badago boxeolari bat dela zuzendaria edo gidaria bezala, eta horren baitan adosten dituzte bai pixuak, bai arauak, eta bartzea da moldapen moduko bat, azkenen ez dira boxeolariak de por si. Eta jendeak igual 20 kilo kentzen dituzala, Eta gainera norbaitek entzun badit, nahiko lausoa dela, hemen ari naiz ikusten boxeo pixu tarteak eta oso zehatzak dira lehiaketetan, baina maila amaterrean edo 3, 4, 5, 6 kiloko tarteak izaten dira. Beraz, bai, horri biliko dira. Azkeneko bat botako dut eta listo. Eba Arginano eta Helen Arzak. Ojo! Da zurekin egiten badut nire bidea. Nire imaginatzen Juan Mari eta Carlos komentatzen. Eduki zoragarria. Zoragarria. Konbidatuak egongo liratezke. Iruñe, zaindu asko, bagoaz Olaia eta Izaro kantuan gozatu nahiago ditugu. Borrokan ikusi baino, baina giro honean balin bada eta inoiz gertatu dar balin badu ere, hori kontatzeko prest izango gara. Zaindu asko Iruñe, muxu handi bat. Aio. Eire Maia Manterola datorren astera arte, zintzu izan eta ondo ibili. Berdin. Goiuriz izaran, diazu bihar arte. Azuek entzule plazar baduzue, bihar goizeko 10:05 hemen izango gara. Orain informazioaren txanda, hemen naiz irratian. Aio! Itzuli gudeloa, saldu genizun.
Keep calm and bigarren kafea.